also to the people who are connecting and following us. Ongi etorri, bertaratu zareten guztioi eta baita online jarraitzen gaituzten guzti ere, lehenik eta behin ere burua austertuko dut, Maria Jose Kanel naiz, komunikazio politikoko eta publikoko irakaslean Madrilgo Unibertsitate Konplutensean. Eta ni hemen egotearen arrazoia da, moderatzaile lana egokitu zaidala, eta aukera izan dut, egia esan behar badut, jarraitzeko, etorkizuna eraikiz programaren nondik norakoak, eta horri buruz hitz egingo dugu gaurko jardunaldi honetan. Hitz gutxi batzutan laburbildu nahi nuke zein gai izango dugun gaurkoan. Etorkizuna eraikiz program hau bertako foru aldundiak sustatutakoa da, eta bertako demokrazia sustatu nahi du bertako gizartea, herritarrak eta adituak, teknikariak bilduz, bertako politikak egiteko. 150 proiektu biltzen ditu, 12 zentro, erreferentziazko zentro biltzen ditu, 900 erakundek baino gehiagok parte hartzen dute proiektu hauetan, etorkizuna eraikizen barruan, 50.000 bat onuradun ere baditu programa honek, eta 20 aditu biltzen ditu, eta aditu horiek bertan proposaturiko proiektuak aztertu dituzte hainbat hilabeteetan. Eta bertatik hainbat lezio atera dituzte. Proiektu honek emandako lezio horiek jaso dituzte demokrazia hori nola sustatu irekitzeko. Liburu bat argitaratu dute honen harira, eta Leuven Unibertsitateak argitaratu du. Liburu digitala da, dagoeneko eskuragarri daukazue bertako plataforman, eta paperezko bertsio ere laster plazaratuko dute. Liburuaren izenburua lankidetzazko gobernantza egite ziurgabetasun demokratikoan edo ziurgabetasun garaietan da. Eta bertan parte hartu duten erakundeek gaurko ekitaldi hau antolatu dugun momentuan ohartu gara nola badugun zalantza bat, hau da, gure kezka dela bertan erresilientzia demokratiko hori sustatzea. Hori dela eta gaurko titulua izango dugu, lankidetzazko gobernantza ziurgabetasun demokratikoari heltzeko, eta Gipuzkoako ereduan sakonduko dugu. Noski, bertan aipatuko dugu, liburuan bera, eta jakingo duzu, ikusiko duzue, Gipuzkoako foru aldunditik datozen adituek eta bertako ordezkariek izan ere proiektua hau bertako erakunde honek sustatu dute, eta ohartuko zarete nolabait ospakizun giroan edo ospakizun atmosfera batean agertuko zaizkigula, izan ere badute zerbait lortu izanaren sentsazio hori, izan ere bertako programari esker hainbat gauza ikasi ahalko ditugu, eta noski liburuari buruz eta proiektuari buruz hitz egingo dugu eta hitz egingo dute gaurkoan. Baina zein da ospakizun honetarako arrazoia, zergatik plazaratu eta abiarazi nahi dugu liburua. Gaurko ekitaldian ez da liburuaz hitz egitea, baizik eta hemen biltzean liburuan parte hartu duten erakunde eta adituen iritziak, ikuspegiak izan ere kezka hau partekatzen dute denek, eta aztertu dute nola ekar dezakegun gizartea, demokraziara, eta nola eraiki dezakegun erresilientzia demokratiko hori. Beraz, eskerrak eman nahi dizkiot men dauden parte hartzaile guztiei, Europar Batasuna, Europar Parlamentua Batzordea, baita bertan parte hartuko duten hizlariei ere, bertan hitz egiteko bidalitako gonbidapena onartu dutelako. Eskerrak eman dizkigu baita Europar Batasuneko Euskal delegazioari ere, batez ere Marta Marini gurekin egoteagatik, eta noski eskerrak eman nahi dizkigut Leuven University Pressi ere, hainbesteko erraztasunak eman dizkigulako gure liburua plazaratzeko, eta eskerrak eman nahi dizkiot era berean etorkizuna eraiki berari ere, bertako kasua guregana ekartzeagatik, izan ere honek ikasketa prozesu bat zabalduko du. Zer egingo dugu gaur goizean zehar? Lehenik eta behin,
Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiari emango diot hitza. Ondoren bideo bidezko mezu bat jasoko dugu Europako Batzordeko presidente orde den Dubravka Šuica Andrearena, berak demokrazia eta demografiari buruzko gaiak aztertuko ditugu. Ondoren mai inguruak zabalduko ditugu, bi izango dira lehenean, lankidetzazko gobernantza zergatik den garrantzitsua aztertuko dugu eta bigarren mai inguruan nola implementatu dezakegun lankidetzazko gobernantza hori. Eta orain, Markel Olano aurkeztuko dizuet. Berak Gipuzkoako diputatu nagusia da. Eta bere profila ez da politikari baten ohiko profila zuen baimenarekin. Bera politikari izatetik haratago filosofoa ere bada. Eta benetan oso atxikita dago bere lurraldearekin. Gipuzkoa maite du. Eta beraz, hainbat urtetan lan handia egin du eta bertako erronkei aurre egiten jardun du lurralde honek dauzkan erronkei aurre egin dio demokraziaren eraikuntza horretan. Zuekin Markel Olano. Egun on, guztioi. Good morning, everybody. Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot, Maria Jose Kaneli ni aurkezteagatik, hainera txeratxoan gainera, eta eskerrak eman nahi dizkiot Eusko Jaurlaritzari eta Europar Batasuneko Euskal Ordezkari ere topaketa hau posible egiteagatik. Gipuzkoa ezagutzen ez duzuen ontzat, laburpen txiki bat egin nahi nizueke lurraldearen inguruan. Izan ere, baditu kontuan hartu beharreko hainbat ezaugarri. Eta ezaugarri horiek ulertu behar ditugu lurraldea bera ulertzeko, etorkizuna eraikiz bera ulertzeko, gure programa honetan sakontzeko. Gipuzkoa, Euskal Herriko lurralde txikietako bat da, Euskal Autonomia Erkidegoko probintzietako bata, eta, badakigu bertan populazioa handia duela eta bertako ekonomia oso momentu honean dagoela. Gipuzkoako ekonomiak industria gihar sendoa dauka, eta bertako barne produktu gordinaren ehuneko 25 industrian dihardu. Eta horrez gain, IGEIken inbertsio handia izan ohi du, da bertako barne produktu gordinaren 2,79. Hau da, Europako batezbestekoaren gainetik dago. Horrez gain, bertako sare ekonomikoa enpresa txiki eta ertainek osatzen dute. Eta txikiak izan arren mundu zabalera atera dira eta gaur egun nazioarteko merkatuan jokatzen dute. Aberastasun ekonomiko horrek estatuko per capita errenta handienetako bat ematen du. Eta horrez gain, gizarteko desberdintasun mailarik txikiena dago bertan Europan aurreratuen dauden herrialdeen pare. Eta horren arrazoia batez ere, eta neurri handi batean, bertako gizarte babeseko sistema zabal eta sendoa da. Lankidetza publiko-pribatuko eredu batean oinarrituta dagoena. Ekonomia lehiakorraren eta justizia sozialaren kombinazio horri esaten diogu guk Gipuzkoako eredua. Hau da, bertako prototipo bat da eta benetan harro sentiarazten gaituena da. Horri guztiari esker hainbat ezaugarri azpimarra genitzazke. Esate baterako gure fiskalitatea bera daukagu eta honek sustapen ekonomikoa bultzatzen laguntzen du eta aberastasuna birbanatzeko funtzioa betetzen du. Mundu mailan lider den ekonomia soziala dugu bestetik. Adibidez, munduko lehenengo talde industriala daukagu, Mondragon kooperatiba daukagu, eta desberdinen arteko elkarranerako tradizio luzea daukagu, eta baita sarelanean jarduteko ohitura ere. Hori guztia osatzeko, geure hizkuntza propioa ere badaukagu, euskara, eta Gipuzkoar eta Euskal Nazio idiosinkresia markatua daukagu. Hori guztia kontuan hartuz, esan dezakegu, etorkizuna eraikiz lur emankorrean jaio zela. Edota gutxienez gure lurraldeak bazituela kontuan hartu beharreko hainbat indargune dagoeneko. Hala ere, Gipuzkoak
baditu erronka batzuk. Eta bertako eredu sozionomikoaren jarraitasuna arriskoan jartzen duten egoerak ere izan ohi ditu. Eta etorkizuna eraikiz, 2016an aurkeztu genion gizarteari. Sentitzen dugu, baina arazo teknikoak dauzkagu eta badirudi izoztu egin dela orain bai. Eta beraz, etorkizuna eraikiz abiarazi genuen populismo eta muturreko ideologien berpizkundaren atarian, horri aurre egiteko. Eta momentu hartan, naiz eta jakin etzegoela errezetarik edo formula magikorik ohartu ginen zerbait egin behar genuela egoera hori iraultzeko, aldatzeko. Eta bagenekien politika zaharrekin jarraitzeak edo besterik gabe gaia saihesteak edo ara okerrago, politika zahar gisa onartzeak berez kezkagarria den egoera bat okerragotzea baino etzuela ekarriko. Eta badakigu arriskua oraindik ere hor dagoela eta horrek arriskuan jar dezakela gure gizarte modernoak zuzentzen dituen sistema demokratikoa. Beraz, hori guztia ikusirik, 2016an erabaki genuen Gipuzkoa etzegoela bertan gure sistema politikoa garatu gabe geratzeko prest eta beraz jarraitu egin behar genuela erabaki genuen. Eta eragile mota guztien arteko lankidetzara oinarrituta kultura politiko berri baten aldeko apustua egin genuen. Horixe da, etorkizuna eraikizek egin zuen apustua eta gaur egun egiten duen proposamena. Bide berriak bilatu ala hil. Etorkizuna eraikiz ekimenak politikan parte hartzera eta enplikatzera gonbidatzen du. Muturreko jarrerak urruntzeko eta gizarte antolatu batekin eta oro har klase politiko eta administrazio publikoak mesfidantzaz ikusten dituzten herritarrekin zubiak eraikitzeko metodo gisa. Gizarteari aurkeztu genionean, 2016an, etorkizuna eraikiz tresna gisa aurkeztu zen, lurraldearen ahalmen berritzailea maksimizatu eta azaleratu nahi zuena. Gipuzkoak dituen etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Proiektuaren aurkezpenean, unibertsitateekin batera egin genuenean, bertan, herritarren zein gizarte antolatuari elkarrenerako deia egin zitzaion. Eta guztioi, eragiten diguten arazoen aurrean esperimentatzeko, hausnartzeko, eztabaidatzeko eta konponbide partekatuak proposatzeko deia izan zen. Izan ere, gehienetan, badakigu, bakoitzaren bizitza pertsonal ere iristen direla erronka hauek guztiak. Eta beraz, herritarrei zerbait berria eskaintzea zen helburua. Konfidantzazko espazio berri batean parte hartzeko dei positiboa. Non, haien ekarpenak kontuan hartzen diren, eta lurralde gisa geneuzkan eta ditugun erronka handi hoiei aurre egiteko balio duten. Ordutik hona euri asko egin du eta mundua aldatu egin da. Mundu mailako pandemia bat jasan dugu eta ia dena geldiarazi du. Gerra lehertu da ia Europaren bihotzean. Eta ziurgabetasuna da gaur egun ahoz aho gehien dabilen hitza. Bai ekonomiaz hitz egiten dugunean, eta baita gizabanako bakoitzaren etorkizunaz ari garenean ere. Gaur egun, prezioen gorakada eta inflazioa ditugu mintzagai. Atzo, erregaien prezioengatik edo industria osagairik ezagatik kezkatuta geuden. Bihar ordea, nork daki berriro ere soinua joan zaigu, eta ezin dugu itzulpen zerbitzuarekin jarraitu, irudia ezozu zaigu. Badakigu moduak aldatzen ari direla eta ziurgabetasun horiek desagertzen ari direla eta ziurgabetasunak hala ere oraindik ere gure bizitzako alderdi guztietan erasoten diguela.
20. mendeko bizitza izan dena lan egonkor batean, harreman afektibo egonkor batean, familia nukleo egonkor batean, eta bizitzako etapetatik igarotzeko gutxi gora bera ezarritako ordena batean oinarrituta zegoen, baina hori lertu egin da. Eta belaunaldi berrien aurrean, bide lauso bat irekitzen da gaur egun. Zertan lan egingo dut? Noiz arte utziko diot enplegu honi? Etxe bizitza bat ordaindu ahal izango dut? Erretirorako adina iritsiko zait etorkizunean? Etorkizuna eraiki zen 6 urteko lehen ibilbide honetan proiektuak aipatutako gai konplexuei erantzuten saiatu da eta horretarako gogoeta egiteko ideiak bateratzeko eta konponbideak proposatzeko ariketa kolektibo bat antolatu eta burutu du. Ahalegin horretan 1500 hartzaile baino gehiago egin dira, horien artean enpresak, elkarte, ezagutza eragile eta mota guztietako erakundeak. 78.000 pertsonak baino gehiago parte hartu dute halaber proiektu honetan. Ikuspegi kuantitatibotik, bestalde etorkizuna eraikiz ekimenak 11 estrategia eta erreferentzia zentro artikulatzea eta abian jartzea lortu du lurraldeko etorkizunerako berebiziko garrantzia duten sektore edo lan eremuetan. Hala nola, mugikortasun berrian, klima aldaketaren aurkako borrokan, edo lehen aipatu dugun biztanleriaren zahartzean. Ekiltza indorien bidez, lurraldeari aurkezten zaizkion etorkizunerako erronka garrantzitsuenei erantzun nahi zaie. Mehatxua aukera bihurtzeko eta Gipuzkoak gai horietan duen espezializazio maila handitzeko. Etorkizuneko sektore horiek etorkizuneko ekonomiaren zutabeak izan daitezkeela ikusten dugu eta sinesten dugu. Horrekin batera, etorkizuna eraikizek 56 proiektu esperimental ditu gaur egun aktibo eta proiektu horietan era guztietako eragileek parte hartzen dute. Haien helburua da, benetako inguruneetan gai konplexuetarako konponbideak probatzea. Hala nola, adinekoi arreta emateko eredu berriak, edo zenbat gairen inguruan esperimentatzea. Besteak beste, kontziliazioa edo belaunaldien arteko harremana. Gizarte antolatuak, bestalde, urtero jasotzen du bere proposamen berritzaile eta esperimentalak modu askean aurkezteko gonbidapena. Etorkizuneko gaiei aurre egiteko eta orain arte, etorkizuna eraikiz programak 150 esperientzia finantzatzen laguntzu du. Horrekin batera, herritarrek parte hartzeko bide zuzenak ere ireki ditugu. Herritarren batzarrak, elgarrekin elkarlanean egiten ari garenak gaur egun. Administrazio publikoak antolatutako demokrazia deliberatiboko prozesu esperimentalak dira horiek. Eta, zozketa bidez hautatzen dira, hautatutako herritarrek parte hartzen dute haietan. Helburua da, haiek inplikatzea, erantzun konplexuak dituzten etorkizuneko erronketarako konponbideak bilatzen. Orain arte, 2 esperientzia egin ditugu. Bata, Tolosan, eta bestea, Gipuzkoako lurralde mailan. Horrez gain, etorkizuna eraikiz bere nazioartekotze dinamikaren bidez ireki eginda mundura, eta gaurko ekitaldian ekintza ildo horretan kokatzen da hain zuzen ere. Herritarrekin komunikatzeko eta parte hartzeko bide zuzenak izaten ditu etengabe. Horretarako dauzkagu aurrekontu irekiak, mugaz gaindiko aurrekontuak, parte hartzeko ekintza interaktiboak eta abar. Eta horrez gain, think tank indartsu bat ere finkatu du. Gipuzkoak hartu behar duen norabideari buruzko hausnarketarako eta eztabaidarako espazio gisa ulertuta. Horrela, mehatxuak antzemateko eta lurraldearen erronkei irtenbideak proposatzeko balio zaigun dinamika dugu. Etorkizuna eraikitzek azken batean gero eta aldakorragoa den
askotarikoagoa den mundu baten aurrean ekintzarako dei bat izatea lortu du. Lema hartzea eta gure norabidea markatzea proposatzen duen ariketa bat da. Ezagutzen ez dugun horretarantz garamatzan korronte baten erdian. Etorkizuna eraikizek hitzetatik ekintzetara pasatzea proposatzen du. Eta parte hartzeko eta esperimentatzeko espazio egokia eskaintzen du etorkizuneko Gipuzkoa eraikitzeko. Guztiontzako gune irekia da hori. Lankidetza eta talde lana ardatz egituratzaile dituena. Egitateen indarrez, errezeloak gainditzen eta politikaren eta herritarren arteko espazioa murrizten ari den espazio irekia dugu etorkizuna eraikiz. Ezagutzen ez duguna ezin dugu maite, eta zaila da maite ez dugun zerbait defendatzea. Beraz, herritarrei ateak ireki eta irtenbideak bilatzen parte hartzera bultzatuz, administrazio publikoei eta politikari buruz duten ezagutza maila hobetzea lortzen dugu. Eta horrela, gure lurraldearen etorkizuneko erronka handiei aurre egiteko taxutzen ari garen ahalegin kolektiboaren zuzeneko partaide egiten ditugu herritarroiek. Eta horrek, epe ertain eta luzeran, konfidantza hobetzea eta herritarrenganako distantzia murriztea dakar. Era berean, epe ertain eta luzera, gure sistema demokratikoa indartzea ere lortuko dugu. Eskerrik asko. Dear ladies and gentlemen, thank you for the opportunity. Jaun Andreok, eskerrik asko gaurko jardunean hitz batzuk esateko aukera eskaintzagatik. Ikasitakoa partekatzea eta jardunbiderik onena trukatzea ezinbestekoa da demokrazia indartsuagoa izan dadin. Ekitaldi honek horretan laguntzen digu erresilientzia demokratikoaren eraikuntzako adituak eta profesionalak direnak bilduz. Garrantzitsua da lankidetzazko gobernantzaren egiturei eta lidergoa garatzeko ereduei buruz hitz egitea. Gaurko eztabaidetan, gainera, esperimentaziotik instituzionalizaziora igarotzeko moduak azertuko dituzue eta baita ere emaitzak ebaluatzeko moduari buruz hausnartuko duzue. Ezinbestekoa baita arrakastarako. Eta honela, Europar Batasuneko demokraziari eta herritarren partaidetzari buruzko atal berri bat sortzen lagunduko duzue. Adibide honek arrakasta du eta ikusiko dugu nola ikas dezakegun funtzionatu duen eredu batetik. Europar Batasun osoak ikasiko du. Herritarre demokrazian laguntzeko eta parte hartzeko duten gaitasuna zelikatzen da ereduan maila guztietan. Eta herritarren parte hartzea ezin da mugatu gaur egun hautestonzietara. Hauteskunden artean gertatzen dena ere demokrazia bada. Eztabaida olatuaren barruan, gobernuak, parlamentuak gero eta maizago inplikatzen dituzte herritarra politika mailaren guztietan parte hartzea sustatuz. Eta hain zuzen ere, konferentziako presidentekide gisa Europako etorkizunari buruz egin dugun konferentzia horretan, nik ikasitakoan oinarrituta esaten dut esandakoa. Aipatzekoa da, beste batzordearen aurtengo lan programan iragarritako ekimenen 80% demokrazia deliberatiboaren esperientzian oinarrituz sortu direla. Eta garrantzitsua da gure politikagintzan txertatzea demokrazia deliberatiboa. Oreka berri bat ekartzen du, belaunaldi berri bat sortzen ari gara. Eta Europar Batasun osoko eskualdeak eta hiriak egon dira abanguardian partaidetzaren modu berritzaileen esperimentazioari dagokionez. Gaur egun 1300 udalerri baino gehiagotan egiten ari dira demokrazia deliberatiboko ariketak. Benetan pozgarria da gaur hemen egiten ari garena egitea.
azken batean jardun horretatik arago joan nahi dugulako eta benetan politika gintzara joan nahi dugulako demokrazia deliberatibo horren gauzatze horretara. Deliberazioaz arago joan behar gara. Eta nire iritziz, lankidetza asko gobernatzaren diseinua eta aplikazioa behar bezala egiten direnean oso indartsuak izan daitezke. Dakizuenez, batzordeak lagundu egiten ditu estatukideak demokrazia parte hartzaileagoak egiteko ahaleginak sustaditzaten. Besteak beste, 2020an azpiegitura bat sortzeko konpromisoa hartu genuen. Funtsetan, ikerketa programetan jarri izan dugu arreta. Eta herritarrekiko konpromisoari dagokionez, erresilientzia demokratikoa barne-barnetik sortzen ari gara. Gogotsu gaude gainera gehiago esploratzeko eta gobernantza kolaboratiboago baterantz aurrera pausoak emateko. Demokraziarako Europako ekintza plana berrikusten ari gara, demokraziaren defentsa pakete berri baten argitan. Funtsezko oinarrietako bat lege proposamen bat izango da, atzerriko ingenitzia etxaiezkoetatik babesteko batasunaren esparru demokratikoa. Eta helburua da gizarte zibileko erakundeak eta herritarrak ere barne hartzea. Demokrazia batean aktiborik handiena gure herritarrak dira, belaunaldi guztietakoak, eta horregatik batzordetik urratsek eman ditugu jardun demokratikoak berritzeko. Gure ekosistema demokratikoa indartzeko, inspirazioa izan bedi. Jaun Andreok, ezin dugu inoiz gure demokrazia gauza egintzat, jo, eskerrik asko, askoz berritzaileagoa, erresilienteagoa izan dadin egiten duzuen lanagatik. Honen aupa dizuet, eskerrik asko. Okay, so Ados, gauza hon asko gertatu dira, ez da, etorkizuna erekitzen kasuan ere, eta horietako bat, bada, zalantzarik Gert Buchert irakaslea ezagutu izana. Orain gurekin izango dugu, eta zer esan berari buruz bera irakaslea da, KU, Leuven Public Governance Institute delakoan, eta irakuslea da, ere Londreseko berrikuntza ikastegian, eta baita ere Potsdamen ere irakasle diardu. Eta gauza asko esan genitzake, baina azpimarratuko nuke izugarri gustatzen zaiola arte garaikidea eta etorkizuna erekiz ezagutu zuenean 2017an okerrez banago, programa honi begiratu zion hain zuzen ere artearen edo artistaren begirada horrekin. Eta iruditu zitzaion gauza on asko sort zitezkeela etorkizuna eraikizetik. Eta etorkizuna eraikiz izan ere, izan da bultzatzailea, izan da enbaxadorea. Besteak beste, baina batez ere, azpimarratu dezakegu badela lagun handia, bidaide handia. Eta Gert Buchert ere horixe izan da proiektu honetarako, Xaber Barandiaranekin eta Neronekin, parte hartu dugu argitalpen honetan, liburu honetan, jada aipatu dugun honetan. Berari emango diogu hitza jarraian. Yes, thank you. Ados, prest daukagu aurkezpena? Egunon, agintariok, lankideok, adiskideok. Egunon, hemen gaude bilduta etorkizuna eraikiz ekimenaren inguruan eta batasunaren esparruan. Maria Josek jada aipatu du. Eta oso pozik nago Txillida familia ona ekarri ahal izan dugulako eta beraien baimena izan dugulako, ona ekartzeko, ez da, gure argitalpenera irudia hau, ez da? Eta
Hori da, lankidetzazko gobernantza, herritarrak biltzea, esferak biltzea, publikoak, pribatuak eta irudiak biltzea, ez? Eta hori azpimarratu nahi nuen. Irudi honek ere hori azpimarratzen duelako, baina ez gara etorri arteaz hitz egitera. Ez dakit hau ongi ikusiko duzuen, baina iruditzen zait gardenki hau ezinbestekoa dela. Europako Parlamentoaren ikerketa zerbitzuak egindako lan batetik ateratakoa da, eta bertan ikus ditzakegu zer arrisku dauden etorkizunera begira ikus dezakegu, adibidez, demokraziaren hauskortasuna. Eta eskuineko zutabean ikus ditzakegu zer nolako erantzunak eman daitezke politiken bitartez, ezta? Eta ikus dezakegu besteak beste, nola neurriak har daitezkeen, demokrazia osasuntsuago bat edukitzeko, online inguruetan ere, eta jarraitzen badugu, hau ere azterlan berekoa da, baina azertzen badugu zer inpaktu edo zer eragin dauden, edo aurre ikusten diren, argi dago demokraziarekin lotutako arriskuak agendan benetan leku handia betetzen ari direla. Eta hori lotuta dago gure buruari egin behar dizkiogun ezinbesteko galdera batzuekin. Hau da, hasteko, paradigma aldaketa bat behar dugu. Paradigma aldaketa bat behar dugu arriskuei aurre egin ahal izateko. Eta gobernantza ere egon behar da paradigma aldaketa horren barruan. Gure buruari galdera batzuk egiten badizkiogu. Eta ez badizkiogu orain egiten etorriko zaizkigu edo nola ere. Gure buruari galdetu behar diogu. Adibidez, gobernantza publikoko egungo erregimen demokratikoa gai alda. Ez ustekoa diren gertaera horiek konpontzeko, horiek kudeatzeko, horiei eusteko, prest aldago. Eta baita ere, hausnartu behar dugu, ea zer den gure etorkizuneko beharren arabera eraginkorra eta proposa. Zer izango da eraginkorra behar aldugu agian gobernantza publiko demokratiko eta eraginkorraren araubide berri bat. Helburura eta etorkizunera egokituta egongo dena. Gure buruari hori galdetu behar diogu. Beste galdera bat ere egin behar diogu gure buruari. Nola eraiki etorkizuna? Gobernantza demokratiko eta eraginkorraren erregimen gisa Europar Batasunean. Galdera horiek gure buruari egiten badizkiogu ikusiko dugu paradigma aldaketa bat behar dugula. Noski, paradigma bat aldatzeko denbora behar izaten da, gardenki honekin gertatzen den bezala. Blocked. Badirudi blokeatuta dagoela. Paradigm change. Paradigma aldaketa iristear dago, jaun Andreok, bai, iritsi da. It shows actually we have to be not just patient. Honek erakusten digu, pazientzia izan behar dugula, baina baita ere adorea. Eta tematu behar garela, bai? Ez dugula amore eman behar. Benetan ahalegin handiak eskatzen dituelako paradigma aldaketa batek. Eta hori elkarrekin egin behar dugu. Adibidez hau ezingo nuken egin laguntzaile tekniko horik gabe. Beraz, paradigma aldaketa bat behar dugu. Gure sistemak eraldatu behar ditugu. Ohituta gaude, pentsatzen, baditugula eragiketa komatxoen artean normalak, gero krisi bat gertatzen dela, krisiari eusten diogu, konponbide bat ematen diogu eta berriro normaltasun horretara irutzen gara, ez? Eta terminoak sortzen ditugu, normaltasun berria, ez delako normala, ez da normala zena. Eta hori baztertu egin behar dugu. Hor aldaketa bat egin behar dugu, eta behar dugu jarduketen aldiberekotasun bat onartu, ez da? Nolabait paraleloan gertatzen direla. Eta politikagintzan horrela ulertu behar dugu. Krisialdiak egon badaudela eta horiekin batera egin beharko dugula gure gobernantza, gure politikagintza. Eta horretarako gizarte osoa eta gobernu osoak eta sistema osoak horrela antolatu beharko ditugu. Horretaz ari gara, paradigma aldaketaz ari garenean. Izan ere, beharrezkoa baita ere aztertzea zer nolako implikazio dauden espazio publikoaren gobernantza horretan. Aldatu behar dugu gure ikusmoldea, gure pentsamoldea. Besteak beste, erabakiak hartzeko moduari dagokionez.
lehen ulertzen zen demokrazia hauteskundeak zirela, baina lehen ere aipatu denez, hauteskunden arteko aldi horiek ere demokrazia dira. Beraz, aldatu egin behar dugu erabakiak hartzeko modua. Aldatu behar dugu ere politiken edukia, fidagarritasunaren izenean, eta gobernantza publikoko erregimenak ere aldatu behar ditugu. Eta hain zuzen ere, hitzaldi honen helburua da gakoa dela gobernantza, lankidetzazko gobernantza, hori argi uztea da gure gakoa. Eta noski, hor badaude mendekotasunak, eta hau bada oso laburpen handi bat, labur jaso dut gizartearen parteatzaren arlo hori eza, zer nolako tradizio dugu. Nola lortu dezakegu gizartea guana erakartzea, konpromiso bat sortzea, tradizioan edo historian zer gertatu da. Ikusten dugu noski aldea daude, herrialdez herrialde, hamarkadaz hamarkada, baina oso modu laburtuan honela azaldu dezakegu. Eta badago ere ikuspegi bat politikekin berarekin lotuta dagoena eta beste bat politikaren gobernantzarekin lotuta dagoena, ez? Beraz, hor badaude ere bi dimentsio, bi ikuspegi. Baina zertaz ari gara, hasiera batean herritarrentzako inkesta batzuk egiten ziren, kontsulta batzuk egiten ziren, eta hortik bultzatu zen elkarreregin handiagoa, partaidetza handiagoa, eta horrela gobernantzari dagokionez herritarren gutunak egiten hasi ziren, baina hortik aurrera pauso gehiago eman ziren eta 2000ko hamarkadatan hasi ginen noski herrialdez herrialde aldaketa daude, baina hasi ginen ikusten herritarren ekimenak eta gobernuek erabaki zuten bazela garaia elkarrekin sortzeko lanak egiten hasteko, ezta? 2010ko hamarkadatik aurrera hasi gara hitz egiten demokrazia deliberatiboaz eta azken batean lankidetzazko gobernantzaz, ezta? Hori da gakoa. Demokrazia deliberatiboak behar dute gobernantza mota hori, lankidetzazkoa. Eta noski hor definizio ugari daude, baina behar duguna da hoien atzean dagoen logika eta filosofia oso koherentea delako. Eta zer nolako itxura du? Hemen ikuste dezakegu pixka bat laburtuta. Noski hemen zuria beltzaren gaina jartzen ari gara, ez da? Baina zer hartzen dugu kontuan lankidetzazko gobernantzaren prozesuaren barruan? Politiken diseinua, erabakiak hartzeko parteak, politiketan erabiltzen da, administrazio publikoaren politiketan eta lanetan, baina noski, horrez gain, kutxa gehiago ireki behar dugu, edatu behar dugu, kutxa hautsi egin behar dugu izan ere, gizarte osora edatu behar dugu. Eta ulertu behar dugu gizartea badirela antolatutako herritarrak, ez da? Eta hainbat antolakunde egon daitezkela horren barruan, izan daitezke tokiko gobernuak, izan daitezke eskualdetakoak, eta badaude azken batean logika baten barruan, eta izango litzateke inpaktu bat izatea eragileen erabakietan herritarrek gizarteak, elkarrekin erabakitza, elkarrekin sortzea, ingelesez ko, ez daki zer, ko baki zer, ko da bestia ia, sor daiteken, dena da ko, dena da elkarrekin egitea. Eta nola antolatu hau guztia, ez delako hain erreza, ideia hori guztia antolatzea batira. Kontuan izan behar dugu, adibidez, erabakiak hartzeko modua aldatzen ari direla. Baina hor baditugu alderdi positibo batzuk, ez da? Badaude, jada parte hartze eta elkarte batzuk, eta badaude sinergia batzuk, jada hor daudenak ikusten ditugu, adibidez, voluntarioak, ikusten ditugu, konprometituta dauden herritarrak, eraguzietako erakundeak, jada horiek hor baditugu, baina ezin gara ere inusientegiak izan, badaudelako ere alderdi negatiboak edo presioak. Zer arrisku ditugu horregi alternatiboak, albiste faltsuak, lidergo politikoaren murrizketa bat, populismoaren hazkunde bat, baita ere zuzeneko komunikazio politikoa, fragmentazioa. Hori guztia, hor dago, ez zaitu ze deprimitu nahi, baina hori ere hor dago. Dena den ez dezagun ahaztu, ere alderdi positiboa, jada badugulako elkarlana ere gure agendan txertatuta.
Aipatu dugu ere beharrezkoa zela politiken edukiak aldatzea, ezta? Ea, aldaketa hau egitea lortzen dugun, gardenkietan ere. Yes, there we are. Contents of Ongi, hortxe daude. Ados, politiken edukien aldaketan ere baditugu, alderdi positibo batzuk, adibidez, ikusten dugu nola jada eta batzordetik ere ez da, badauden arazo batzuk globalagoak direnak eta beste batzuk tokikoagoak direnak, baina badagoela elkarren arteko lotura bat, eta hori aitortu egin dela jada gaur egun, ez da, eta hemen ere noski badaude alderdi negatibo batzuk, adibidez, asko sentitzen direla, herritar asko sentitzen direla abandonatuta, ez da? Eta hori berreskuratu egin behar ditugu, ikusten ari gara, nazionalismo mota berriak azaleratzen ari direla, eta baita ere berriro badagoela leporatzeko joera hori berriro ere, ez? Errua botatzen diogu, migratzaileei edo ekologistei edo, ez? Errua botatzeko joera hori berriro ere indarrez itzultzen ari da. Beraz, honetan guztian, herritarrak ezinbestekoak dira, baina horrez gain, kontuari izan behar dugu, herritarrek galdera gehiegi izaten dituzela, bizitzak konplexuak izaten dituzela. Beraz, nola lortu dezakegu beraien konpromiso hori, noski ongi dago, pentsatzea zer nahiko nukeen, baina errealistak ere izan behar gara, ez da? Hau, Loeffler nire lankideak eginiko inkesta baten emaitza da, Europa osoan egin zuen, eta galdetu zuen, ea herritarra prest zauden ekarpenak egiteko, noski baietz, noski prest daudela, eta oso laburra aipatuko dut azerlan honen emaitza. 29 batek soilik esan zuen ez zuela parte hartu nahi, beraz hor joera bat ikus dezakegu. Hau bada, Herbereetako voluntarioei buruzko grafiko bat, eta hemen ikus dezakegu zenbat pertsona dagoen prest voluntariotza bat egiteko gizartearen mesederako. Ez dut itzuli ingelesera, baina tira, aipatzen dira zenbait osagai. Ikus dezakegu, 140 inguru eren bat zatiaren arabera edo itemaren arabera prest dagoela. Ekarpen bat egiteko, ekarpen voluntario bat egiteko. Beraz, hori ongi dago, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Lidergo politiko berria behar dugu. Lidergo publiko indartsuago bat behar dugu. Berria. Baita ere, maila politikoan administratiboan eta herritarrean isla bat izango duena. Lidergo berri bat behar dugu. Eta garrantzitsua da. Hori kontuan izateak gaur izpide dugun gaierako. Badauzkagu horrez gain lankidentzazko gobernantzaren 3 maila, makroa, mesoa eta mikroa. 3 maila ditugu eta hori azaltzen da liburuaren 8. atalean. Gehiago irakurri nahi baduzue, zalantzari gabe gainera irakurriko duzuelako. Eta etorkizuna eraiki zen kasuan ere, ahalegin bat egin genuen azaleratzeko mekanismo horiek, ez? Funtzionatu dutenak esportatzeko eredua ezin dugu Euskal Herria esportatu, baina mekanismoa bai, ez da? Badalako historio arrakastatxu bat, ez da proiektu arrakastatxu bat, hori oso ohikoa delako, edo maizago gertatzen delako, baizik eta eredua delako sistema bat. Eta kasu honetan, makroaren ikuspegi horretatik, ikusten dugu nola lortu den uztartzea, kapital soziala, gizarte zibila, eta nola lortu den erakundetze bat, lankidetza horrena, gobernantza horrena. Eta kasu honetan, gainera, ikusi dugu garrantzitsua dela azpimarra jartza gobernantza apropos batean, ez da? Egoki batean. Eta hor arreta jarri izan duzue. Makroan zer sartzen da? Estatu demokratiko batek egiten duen agintaritza hori, ez? Hori da behar dena, noski, esan dudan bezala, aproposa izatearen eta beste alderdi batzuekin lotuta.
Eta hor, zer da ezinbestekoa? Adibidez, elkarrizketa, hitz egitea, parte hartzea, unibertsitateek, parte hartzea, eragileek, eta zenbat eta lehenago orduan eta hobeto, diseinu fasean sartzen badira hobeto. Baina eduki behar ditugu gobernantzan maila guztietan, lidergoa behar dugu, kultura behar dugu. Hori guztia mesoan ere sartuko litzateke. Elkarrizketa, unibertsitateak, eta azkenik mikrogobernantzaren maila hori dago, entzutea eta ikastea ezinbestekoak dira. Eta kontuan izan behar dugu administrazio publikoaren kulturaren eraldaketa hemen gertatzen dela. Eta hori beharrezkoa dela, alderdi interesdunak edo eragileak ahaldundu ahal izateko. Eta hori azpimarratu egin nahi dut. Azpimarratu egin nahi dut zer garrantzitsua den arduradun publikoek aldaketaren kultura hori dutela ziurtatzea, eragileak ahalduntzeko. Komunikazioa beharrezkoa da, hitzetatik ekintzetara igaro behar gara. Hori ezinbestekoa da. Gizarte osoa barne hartu behar dugu eta gobernu osoa barne hartu behar dugu baldin eta lankidetzazko gobernantza baliatuko duen demokrazia deliberatibo bat nahi badugu. Eta ariketa hori bada Europa mailako adibide bat ere. Guztiok igaro behar gara hitzetatik ekintzetara. Eskerrik asko. Keynote and Jada entzun ditugu ordezkari batzuk eta lehenengo hitzaldia. Eta orain eztabaida panel bat dugu, Marta Marin naiz, EAeko ordezkaria Europar Batasunean, eta mahai inguru honetarako izenburu bat aukeratu dugu. Zergatia garrantzitsua lankidetzazko gobernantza. Horretarako gurekin ditugu Thomas Sutic jauna, Philip Schumesta, ezin izan delako gurekin egon Jaume Duk jauna, ezin izan da etorri, baina Filip etorri da, haren ordez. Adil Najam jauna ere badugu, mesedez, atozona. Maria Jose Canel, Andrea ere dugu. Gaur bitxapel ditu, moderatzailearena eta baita ere panelistana. Eta Xabier Barandiaran jauna, mesedez, atozona ere, mahai inguru honetara. Eta uste dut mikrofonoa behar duzuela guztio. Beraz, hasiko naiz aurkezpenekin, mikrofonoa jartzen dituzten bitartean. Thomas Sutic, Europako batzordeko presidente orde Dubravka Suitza Andrearen kabinetekidea da, demokrazia eta demografian dihardu, eta berak parte hartze handia izan du deliberazio eta partaietza prozesuetan. Besteak beste, Europako etorkizunaren konferentziaren esparruan, baita ere haren ondorengo jarraipen horretan. Horrez gain, eskarmentua du ere sektore pribatuan eta baita ere gizarte zibileko erakundekin Europako landa inguruneetakoekin batez ere. Philip Schumesta zuzendaria da, kanpainen zuzendaria, eta iritzi publikoaren monitorizaziorako unitateko arduraduna da, Europako Parlamentuaren baitan kokatzen da, eta azken 5 urteetan Eurobarometroaren inkesten arduraduna ere izan da, beraz asko edukiko du esateko zalantzarik gabe gai honen inguruan. Adil Najam jauna, dekanoa eta irakaslea da, Frederic Sampardi School of Global Studiesen, Bostongo Unibertsitatean, Estatu Batuetan, eta horrez gain espezialista da nazioarteko harremanetan eta klima aldaketaren gaian, besteak beste. Maria Jose Canel Andrea ere gurekin dugu, eta bera
irakaslea da, politika eta komunikazio publikoko sektorean, Madrilgo Unibertsitate Konplutentzean, eta gaur izpide dugun liburuaren argitaratzaileetako bat ere izan da. Eta azkenik, Xabier Barandiaran jauna dugu gurekin, berak Gipuzkoako Foru Aldundian lan egiten du, etorkizuna eraiki zen gurasoetako bat da, eta berak lanetik bertatik lan egin izan du, etorkizuna eraikiz programan. Eta ni hemen eseriko naiz, eta galdera bat du. Galdera bat dut, hasteko, mai inguruaren, izenburuarena, ez da? Zergatik da garrantzitsua lankietzazko gobernantza, noski. Hori batetik, zergatik, zurekin hasiko naiz, zergatik da garrantzitsua eta zer alderdi dituzue positibo, negatibo zuen erakundeetan. Zergatik deritzozu, zuk zurekin hasiko naiz, zergatik da garrantzitsua nazioarteko testuinguru horretan. Eskerrik asko eta eskerrik asko gonbidapenagatik, zorionak guztioi, ez soilik liburuagatik, baizik eta liburuaren atzean dagoen horregatik eta zuen hitzetan egindako esperimentazioagatik. Eta zure galderari erantzuteko, gertek esandako guztia esan beharko nuke, baina ni ez naiz izango bera bezain adeitsua. Eta iruditzen zait berak edukazio handiz esan duela demokraziak arazo bat duela gaur egun. Arazoa ez dago demokrazian bertan, edo bere horretan, baizik eta hartatik kanpo dauden alderdi batzuetan, ez? Eta iruditzen zait gero eta jende gehiago ari dela zalantzan jartzen demokraziaren tresna horiek erakundeak ea aproposak diren, ez da? Hori da zalantzan jartzen ari direna. Berez, demokrazia bere horretan ez da zalantzan jartzen dena. Jendeak demokrazia nahi du, hori ez da galdera. Ez baian dagoena da lortzen ari algara edo eskaintzen aldigute guk nahi dugun demokrazia. Eta hori ikus dezakezu, ez da? Ikus dezakegu Alemanian, ikus dezakegu Frantzian, ikus dezakegu Erresuma Batuan, ikus dezakegu Indian, Pakistanen, Estatu Batuetan, Hong Kongen, ikus dezakegu gure egunkarietan, gure berrien eguneraketa horietan agertzen diren irudietan, non nahi ikus dezakegu. Eta ondorioztatu dezakeguna da jendeak gehiago nahi duela, soilik gobernuaren aldetik, baizik eta demokraziaren erakundeen aldetik. Eta hor gazteak ere oso esanguratsuak dira, baina ez dira soilik beraiez. Instagrameko politikaren arloko eguneraketa guztiak irudi bakarrean jarriko bagenitu, ikusiko genuke gazte asko kaleetan daudeela. With climate. Hor ikusten ditugu klimaren aldarriak, hor ikusten ditugu estintzioa, hor ikusten ditugu Hong Kongo aterki horiek, hor ikusten ditugu Txileko aldarrikapenak. Eta zer dago horren atzean? Zein da gobernantza kolaboratibo honen eragina? Orain ere aipatu dituzu. Iruditzen zait, hau guztia berri ona dela. Eta gehiago behar dugu demokraziatek. Izan ere, ez da demokraziaren kontrako aldarri bat, baizik eta evoluzio bat da, iraultza berri bat da. Eta demokrazia hori hartzen da ordezkaritza bat bezala. Eta ordezkaritza horretan guk boto ematen dugu, ez da horren aldeko boto ematen dugu, ni Pakistangoa naiz. Gure demokrazia primitiboagoa da, orain dugu ere botu horren eske gabiltza. Baina hemen, esaten zu, bueno, nik boto eman nahi dut eta zertarako nahi dut, nire ordezkaritza nahi dudelako, zerbait lortu nahi dugulako. Eta behin, ordezkaritza hori dugunean ikusi behar dugu zer nahi dugun. Orain, botu horrekin zer nahi dugu, jakin nahi dugu zer eskuratu behar dugu. 80ko hamarkadan, 2000 urtean ikusten dugu hori handitu egiten dela. Eta nik, adibidez, politika horretan parte hartu nahi dut. Ez dut bakarrik erabaki nahi zein izango den nire ordezkari baizik eta bertan egon nahi dut. Eta hori nolabait esateko, horren zati handi bat da, bertako
interes talde horiek, eta horiek ordezkatzen dituzte bertakoak, eta hor ikusten dugu zer lortu behar dugu, eta hori lortzearen aldeko borroka egin behar dugu. Eta hemen, behar bada erantzungo diot honekin galderari, iruditzen zait, demokraziaren garapen horretan, behin botoa lortuta, eta behin gure asmoak lortuta zer nahi dugu, konpromisoa. Ez da bakarrik bozka ematea, eta batez ere gazteentzat ez da nahikoa botoa izatea, ordezkaritza hori izatea, edota guk betetzeko inkestak izatea, edota gure guk eskuak zikindu nahi ditugu, zurekide izan nahi du, zurekin parte hartu nahi dut, eta think tankean egon nahi dut, eta ez baniz think tankean egongo kalera joko dut, kalean egongo naiz, ez da think tanka ez dira kalearen ordezko bat izango, baina iruditzen zait, irtenbideak bilatzeko pauso bat haratago ematea dela. Eta beraz guk hor ikusten dugu herritarrak eskuak zikindu nahi dituztela, martxan jarri nahi dutela. Eta nik nire ikaslei sarritan galdetzen diete, zenbatetan egiten diren hauteskundeak. Batzuk esan dute, bueno, 4 urtean behin nahikoa da, 5 urtean behin nahikoa da, beste batzuk esan dute, bueno, batek daki beharren arabera. Eta hor, ikusten dugu erantzun bakar bat ere ez dela zuzena. Herrialde ezberdinetan egunero izaten dira hauteskundeak. Eta hori Twitterren gertatzen da. Twitterreko hauteskundeak izan hori dira. Hor ikusten dugu, Trump jauna horren maixua izan da, baina gaur egun edonor dauka maixutza hori. Goizetan, Twitterren zerbait publikatzen dugu, eta egun osoan ikusten dugu nola horri erantzuna ematen. Operazio bat zabaltzen da horri erantzuteko. Eta hori da gure gobernuan erronka berria. 4 urte, denbora luzeegia da zerbait lortu dugu, baina gaur egun guk 24 ordutan erantzun beharko diogu gobernantza horri. Eta 24 ordutan erantzutea zailagoa da. Eta horregatik behar dugu lankidetzazko gobernu hori, gobernantza hori. Guk espazio horiek sortu behar ditugu, lankidetzazko espazioak sortu behar ditugu, bertan konpromiso hori lortu behar dugu, aipatu duzun moduan, eta bertan jendeari eskatu beharko digu beren espazio horiek egiteko, edo think tankean edo kaletan egingo dugulako. Eta beraz, ez baditugu think tank horiek espazioiek eskaintzen behartuta egongo dira kaletara joateko, espazio horiek sortzeko eta espazio horiek zaratatxoagoak izango dira. Horretan, iruditzen zait, zuek egin duguna duzuena ez dela bakarrik esperimentu politiko bat, iruditzen zait, hainbat aspektutan, esperimentu horiek, ekimen horiek behar ditugula munduko leku ezberdinetan ikusteko nola garatu dezakegun gure demokrazia hori. Orain aldatuko dugu pixka bat angelua. Ona joko dugu, Filip, zuri galdetuko dizut. Ikusi dugu gure legegintzaren amaierarakoa zela, Europar Batasunean ere bai, parlamentuan ere bai. Zergatik iruditzen zaizu dela garrantzitsua lankidetzazko gobernantza Europako Parlamentuarentzat. Eskerrik asko. Oso zaila da benetan izan dugun aurkezpenaren eta oraingo ekarpenaren ondoren zerbait esanguratsua esatea, baina saiatuko naiz. Lehenengo galderari erantzuten saiatuko naiz. Zuk erantzun diozu ea demokraziak oraindik ere helburu hori duen. Bueno, nik hori aldatu egingo nuke. Iruditzen zait badagoela beste bide bat. Izan ere gure buruarentzat eta galdera nagusia ez da nire lekua zein den jakitea, hau da, nire zeregina zein den ikustea, hau da, ni ordezkatuta nago, norbaitek ordezkatzen nau, baina nik zaindu nahi dudana, nire kezkak non daude prozesu demokratiko horretan. Aipatu duzu, zure sarreretan, ni parlamentario gisa lan egin dudala, eta zerbitzu askotan parte hartu dudala, eta hor badira adierazle batzuk behar bada aipatu beharko nituzkeenak nire ekarpenon hasieran. Batetik, 2010-etik ona krisiak izan ditugu, ekonomiko eta krisi finantziarioak, eta hori jarraitu eginda
eta honek eragina izan du Europar Batasunaren irudian, onuretan eta bertako herritarrek dukaten irudipen horretan. 70% iritzia, aldatuz joan da. Beste batzuetan, 70% pentsatzen du, nire ahotsa ordezkatuta dago Europar Batasunean. 70%ak ere esango du, asebeteta dagoela Europar Batasuneko demokrazia mailarekin. Egia da, Europar Batasunean oraindik ere maila baxuagoan dugula, baina ikusten ari gara hor badaudela adierazle batzuk eta horiek agertzen digutela, eta hurrengo hauteskundeetan ere ikusiko dugula nola pertsona askok galdetuko duten zergatik eman behar duten botoa. Ez da bakarrik guk Europar Batasunaren funtzionamentuaz dakigun dugun ezagutza horren araberakoa. Izan ere, jendeak galdetuko dio bere burua, badu zentzurik nik hauteskunde honetan botoa emateak badu zentzurik, nire bozka horrek aldatuko du egoerarik. Eruditzen zait, Europar Batasunean guk daukagun ordezkaritzazko demokrazia horretan guk asko egiten dugu, eta ez dut uste hemengo inork zalantzan jarriko lukeenik gure demokrazia hori aurrera eramaten dugunik. Baina hemen ikusi dugu, azken urte gutxi hauetan, ikusi dugu Europar Batzordeak eta bertako bideoan eta Europako etorkizuna aztertu dugun panel horietan ere iruditzen zait hauek arrakasta gehien izan dutenak. Hau da, gobernantza horretan, gobernantza deliberatibo horretan eta lankidetzazko gobernantza horretan egindako esperimentazio horietan ikusi dugu beharrezkoak direla, horiek garatu egin behar ditugula modu paralelo batean. Hau da, metodo paralelo bat izango da, hau bozka emateari osagai gisa aurkezten zaion metodo bat izango da. Guk sinetsita gaude behar dugula etengabeko eta esanguratsua izango den elkartrukeak bideratzea. Ekarpen horiek bideratu behar ditugu eta iruditzen zait hor erronka bat dugula eta feedback mekanismoak hobetu egin beharko ditugula. Izan ere entzun eta ikasi egin behar da, hori alderdi bat da, baina hori aurrerago eraman behar da, hori ez da nahikoa. Hurrengo erronka izango da baieztatzea guk jaso dugun hori nola itzultzen diegun herritarrei, nola komunikatzen dugun hori atzera. Europar Batasuneko batzordearekin jarretuko dut, Suitza Andreak, lehendakari ordeak ere esan digu, presidente ordea barkatu, berak esan du, hor konpromisoa behar dela, eta bera izan da bere hiriko alkatea ere, eta esperientzia horretatik jakin dugu, garrantzitsua dela Europaren etorkizuna eta bertako herritarren panel horren garrantzia. Baina Europar Batasuna ari da, ikusten ari gara saiatzen, ari dela ulertzen lankidetzazko gobernantzak duen garrantzia. Ez da, zein dira eman dituen pausoak? Eskerrik asko gonbidapenagatik. Guretzat oso esperientzia baliagarria da elkartruke hauetan parte hartzea eta ikuspuntu ezberdinak partekatzeko aukera izatea. Horrez gain, eta presidente ordeak esan duen moduan, berak ezin izan duen hemen egon, eta gustatuko litzaileoke berak benetan konpromisa handia duelako lankidetzazko gobernantzaren gaiak aztertzerakoan, eta berak hautatua izan da, hautetsi bat da, eta ordezkaritza ezberdinak eraman ditu, bere hirian bertan ere alkate ordezkari izan da, alkate gisa, eta gobernantza modu honek Europar Batasunean duen ordezkaritza maila ezberdinak ere aztertu ditugu, eta gaur egun lankidetzan eta lanean ari da, lankidetzazko gobernantza hori eta gobernantza inklusibo hori nola garatu aztertzeko. Eta prozesu horietan ikusiko dugu nola badaukagula zaurgarritasun bat, hauskortasun bat demokrazian, eta ulertzen dugu gure herritarrek gehiago eskatzen digutela, inklusio gehiago nahi dute, ahots gehiago nahi dute, konpromiso gehiago nahi dute herritarroiek, eta
Zentzu horretan badakigu hau ez dela zeregin erraza gure batzordeantzat eta Europaren etorkizunaren konferentzia hori ere benetan ariketa oso interesgarria izan zen. Izan ere, bertan prozesu deliberatibo edo parte hartzaileetatik haratago saiatu ginen nolabait bertan GKEak, gobernuzkanpoko erakundeak batzen, gizarte zibila batzen, tokiko autoritateak, eskualdeko autoritateak ekartzen, gobernu nazionalak, Europar Batasuna, Europar Parlamentua ere ekartzen. Beraz, bertako parte hartzaileak interesdun guztiak biltzen saiatu ginen. Behar bada, lortu ez genuena izan zen, edo gehiago saiatu behar izan genuen nolabait, bertan erantzukizun ukigarri hori, egingarri hori implementatzen hor, aipatu duzun mekanismo hori ere hor sartuko litzateke. Ez da, izan ere gu, galdera zabalekin hasi ginen, Europar mailako galdera zabalekin, eta oraingoz oso zabal eta edapen handiko galderak abiatu genituen, eta bertan izan genituen interesdun batzuk non norberak bere ekintza maila berezia duen, beraz hor zaila da ikustea nola, lankidetzazko gobernantza hori nola garatu ikustea, arrakasta lortzeko ikusi beharko dugulako zein diren bertan parte hartu behar duten jokalariak, maila guztietakoak behar ditugu gainera, eta ekarpen horiek nolakoak eta maila guztietakoak nola ekarri, nola bildu saiatu behar dugu modu inklusiboan eta modu praktikoan. Eta badakigu batzuetan errazago izaten dela gisa honetako metodologiak tokiko mailan implementatzea, non behar bada kontrola edo guztia jasotzea errazagoa dela. Europar mailan iristen garenan hor kontrola eta eskumenak erabakitza zailagoa da, zein da batzordearen eskumena, zenbatraino iristen da parlamentuarena, noraino bertako kideena, ezta hori konplexuagoa egiten da maila europarrean, baina horrek ez du oztopo izan behar bertan eta ikusten ditugun eredu guztiak implementatzerakoan eta bertako inspirazio hori erabiltzerakoan. Guretzat iruditzen zaigu oso onuragarria dela gisa honetako ekimenen berri izatea. Eta hauek modu zabalagoan edota gehiago edatu beharko litzatekela iruditzen zait, eta horregatik prozesu hauetan gure babes osoa izango duzue beti. Eskerrik asko. Orain Maria Jose Kanelera itzuliko naiz, akademiaren ikuspuntutik zein izango litzateke edo zeintzuk dira zuen ustez argumentuak lankidetzazko gobernantza honen arrakasta bilatuko duten argumentu edo driver horiek, zeintzuk izango lirateke, nola garatu ditzakegu eredu horiek, zergatik da lankidetzazko gobernantzaen garrantzitsua? Hor badira argumentu ezberdinak edo palanka ezberdinak, baina nik bat aipatu nahi nizueke. Izan ere, erresilientzia demokratikoa eraiki behar dugu, eta nik hori landu dut, eta beti ere kasuak bilatzen saiatu izan naiz ikaskuntzak ateratzeko, eta etorkizuna eraikiz ikusi nuenean, eta bertan kasu praktiko bat ikusi nuenean, iruditu zitzaidan etorkizuna eraikizek gure gobernantza ereduan aurrerakoia izateaz gain eta prozesu asko martxan jartzeaz gain ikusi nuen kasu berezia zela. Eta bera kasu honetara ezagutza akademikoa ekarri behar nuela. Horregatik iruditu zait benetan palanka esanguratsua dela etorkizuna eraikiz. Izan ere guk behar ditugu giza honetako lekzioak. Benetan lankidetzazko gobernantzak funtzionatzen nahi balin badugu, kasu praktiko horiek ezagutu behar ditugu. Beraz, akademia munduko aditu ezberdinak ekarri genituen, mundu mailako unibertsitate ezberdinetatik, eta etorkizuna eraikiz honetan ikusi genuen nola bertan beraiek ere jakin nahi zutela, mundu akademikoak zer esaten zuen, eta unibertsitate mailan guk sarritan gure interese begiratzen diogu, eta idazten ditugu tesiak, eta idazten ditugu txostenak, eta ikerketak, eta sarritan ez dugu lurrarekiko edo oinarriarekiko konexio hori, eta behar ditugu kasu horiek, eta hori sarritan ikusi da. Izan ere, hain ikusi dugu eguneroko beharretan eta erronketan
oso errotuta daudela, eta beraz, ez dira ohartzen benetan ezagutza sortzen ari dela kasu horretatik abiatuta. Eta guk mundu akademikotik, bertako kideek unibertsitate munduara ekarri eta erakarri nahi izan ditugu, eta sistematizatu nahi izan dugu ezagutza hori. Ekintzatik datorren ezagutza sistematizatu beharra ikusi dugu. Eta iruditzen zait, nik benetan sinesten dut, kasu honetan, eta iruditzen zait, behar ditugula, liburu honetan ere biltzen direla, akademia aurreko lezio asko, eta lezio hauek, ikaskuntza hauek deliberaziotik haratago doazela. Elkarlana ukitzen dutelako, eta lehen entzun dugu ez, kau abesti hori, elkarlana, lankidetza, elkarrekin beti, etengabe jardutaren beharrak, eta guk lezio hauetan ikusten duguna horixe da, hain zuzen ere. Izan ere bertan, kontua zein da, pentsamendu hori ekintzan jartzea, eta ikustea zer egiten ari den, zer aurreratzen ari garen, zein ekintza jartzen ari garen martxan, eta hori ez dugu bildu bakarrik liburu honetan, badira beste hainbat argitalpen ere, etorkizuna ere ikizekin, eta aldundiarekin ere elkarlanean egindakoak, non ikusten dugu benetan ikaskuntza hoiek, ikasketa hoiek, benetako erabakitatik atera daitezkeela, benetako ekintzetatik atera daitezkeela, eta gaurko jardunaldi honetan ere burura etorri zait, ez da, behin baino gehiagotan, joan behar dugula pixka bat haratago, kontzeptualizaziotik haratago joan behar dugu, eredutik haratago saiatu behar gara joaten, eta ikusten zeintzuk diren beharrak. Hau da, pentsamendu horri dagozkien ekintzak zeintzuk diren zehaztu behar dugula, izan ere bertan, badago dimentsio kognitibo bat, badago kategoria kognitibo bat, baina horri ekintzak ekarri behar zaizkio, sentsazioak, sentipenak ekarri behar zaizkio, eta etorkizuna eraikiz eredu honetan ikusten ari gara, benetan erlazionala dela, bertan harreman oso sendoak ezarri eta sortu dira. Ez bakarrik eragile ezberdinarekin eta aldundiarekin, baita bertako interesdunekin eta unibertsitate mailako adituekin ere. Eta benetan truke oso interesgarriak izan ditugu, hemen mintegi antolatu ditugu, liburu hau aurkezteko eta liburu honen aurkezpen eta erredakzioetan ere. Eta benetan harreman horiek oso onuragarriak izan dira eta pozez ikusi dugu nola, bertan, unibertsitate mailako adituak eta bertako beste eragileek ere eztabaidak ezberdinak izan dituzten benetako gai errealetan. Eta ikusi dugu nola, unibertsitate mailako ordezkaritzari eta eragileei autoritate maila bera eman zaiela. Eta elkartrukeak benetan parekoak izan direla. Erantzukizun maila bera esleitu zaiela, eta hor ikusi dugu nola demokraziak aurrera egin dezakeen. Eta iruditzen zait hori dela guk lankidetza honetan, lankidetzako gobernantza horretan, hori izan daitekela benetako palanka bat eta benetako aldaketa ekarriko duen eragileetako bat. Bai, epatu duzu, ez da, ekintza horiek neurtzearen garrantzia benetan azpimarragarria da, eta hori guztia biltzea benetan lan handia izango dela. Xabier, epatu dutzu izan zarela etorkizuna eraiki zen sortzaileetako batzuk, jarri duzu hau martxan hasieratik, eta zure esperientziatik, zuk duzun bertako esperientziatik, zergatik iruditzen zaizun dela garrantzitsuan Gipuzkoan hori martxan jartzea, eta nola iruditzen zaizun lankidetzazko gobernantza hori martxan jarri daitezkeela. Non dago garrantzia? Zergatik da garrantzitsua programa hau zuentzat? Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet. Benetan hori handia da, hemen zuekin panel hau partekatzea. Eta Sebastian Zurutuze eta Ander Artzelusi eta Olatz Errazkini eskertu nahi diet bereziki egindako lana. Izan ere, haiek dira benetan etorkizuna ere ikizen bihotza, eta haiei esker nago ni hemen. Eskerrik asko bestetik nola ez Markeli eta Eiderrieri. Ez da erraza hemen ezer gehitzea, ezer berririk gehitzea, etorkizuna eraikizai aurkeztu da, eta ez dakit ezer berririk esatea lortuko da, baina saiatuko naiz nire ekarpena egiten. Etorkizuna eraikiz ez da proiektu perfektu bat. Guk akats ugari egiten ditugu.
Eta kontraesan ugari izan ohi ditugu gure prozesuan, baina aldatu egin nahi dugu gure kultura politiko hori. Eta beraz, hasi ginenean, etorkizuna ere ikizekin hasi ginenean, gauza garrantzitsuena zera zen? Guk gure kultura politikoa aldatu nahi genuen. Aldatu egin nahi genuen, horrela, lanerako modu berri bat txertatzeko. Bertako gure Foru Aldundian modu berri bat txertatzeko. Eta hor borondate erreala zegoen gure kultura politiko hori aldatzeko. Ez bakarrik bertako politikarien aldetik. Ikusten genuen herritarrek ere, gizarte zibilak ere aldatu egin nahi zuela kultura hori, eta hori garrantzitsuena da. Izan ere gu hasi ginenean, etorkizuna erekizekin hasieran, kezkatuta geunden desafekzio politiko horrengatik, eta populismoak kezkatuta geunden, gero eta nabariagoa zen, Merkel bereziki zegoen kezkatuta, ez da, populismoaren gorakada horrekin, izan ere hori da gure gobernantza modu honek duen arriskurik handiena, gure demokraziaren kalitate eta gure sistema instituzionalen arriskurik handiena horixe da, eta iruditzen zait, etorkizuna eraiki zen, bertako lidergo politikoaren oinarrian eta gure ikuspegi kolaboratiboa da elkarlaneko ikuspegi hori oso garrantzitsuela dela. Gu kolektibori begiratzen diogu eta kolektibori ematen diogu lidergoa. Sonia Espinazek ere horixe esaten zuen. Lankidetzazko gobernantza lotuta dagon lidergo kolektiboarekin. Eta hemen garrantzitsuena zein da? Partekatu egin behar dugula boterea. Boterea partekatu behar da, eta hori da behar bada alderdi garrantzitsuena eta zailena aldi berean. Botere politiko hori partekatu egin behar da, gizarte antolatuarekin, bertako herritarrekin, eta sarritan, esan ohi dugu, guk, boterea partekatu nahi dugula, baina batzuetan badirudi hori estrategia politiko hutsa dela, ezta? Baina gure kasuan, etorkizuna eraiki zen kasuan, eta bereziki Merkelek arrela sustatuta, eta bere senak hala eskatuta, berak esaten zegoen, bai, guk botere hau banatu egin behar dugu, partekatu egin behar dugu, eta hori da lankidetzazko gobernantzaren sekretua. Zer gehiago? Garrantzitsua da prozesu deliberatibo horiek antolatzea modu eraginkor batean. Metodologia oso garrantzitsua da. Eta horrez gain, ondo hautatu behar dira bertako partaideak. Iruditzen zait, etorkizunera begira, eta gero sakonduko dugu behar bada ideia honetan, baina lehenik esan nahi nuke garrantzitsua dela ikasketa kolektiboko prozesua kontuan hartzea. Esperimentazioa ere ezinbestekoa da. Esperimentazioa eta indukzioa ezinbestekoak dira, horiek bultzatu egin behar dira. Horrez gain garrantzitsua da azkar eraikitzea eta konfidantza eraikitza. Konfidantza hori eraiki behar dugu bertako parte hartzaileekin. Eta azkenik, etorkizuna eraiki zen oso garrantzitsua da ebaluazio bat egitea, gure ekintza ebaluatzea. Etengabe ebaluazio prozesu batean sartuta gaude, guk martxan jarritako ekintza horien emaitzak zein diren ikusteko, eta gure lankidetzazko gobernantza hori hobetu ahal izateko. Azken batean, iruditzen zait, lankidetzazko gobernantza honek eta gure sistema honek lagundu duela gure zilegitasun politikoa edo legitimitate politiko hori bermatzen. Ez dakit etorkizuna erekizekin eraginkorrago ote garen, ez nago seguru horretan. Iruditzen zait oraindik gehiago ikasi behar dugula, gehiago lan egin behar dugula gure eraginkorragoak izango diren politika publikoak lortu ahal izateko. Baina bestetik seguru nago guk etorkizuna erekizekin kapital soziala sortzen dugula, konfidantza gehiago sortzen dugula, eta era berean beste bi gauza sortzen ditugula. Oso elkarrizketa interesgarriak sortu ditugu, ordezkari politiko eta gizarte zibiliko ordezkarien artean, hori ezinbestekoa da, gure administrazio publikoak eraldatzeko,
eta horrez gain oso elkarrizketa interesgarria lortu dugu herritarrekin eta gizarte antolatuarekin markatu konfidantza gehiago sortzeko. Eskerrik asko, Xabier. Denok aipatu dituzue zein diren etorkizunak, ezta? Baina Adil, zugana joko dut berriro ere, zein dira etorkizuneko erronkarik garrantzitsuena gisa honetako lankidetzazko gobernantzak martxan abian jartzeko. Erronkak hor daude, bai, desafio ugari ditugu, eta hemen kontzeptu bat ekarri nahi nuke, hau da, demokrazia sortze hori, urrengo bailara ekartze hori lortu behar dugu. Eta hemen ekarpen bat egin nahi diot liburu honi. Izan ere, guk aipatu dugu lankidetzazko kolaborazio hori jasaren gisakoa dela. Baina hemen horrekin zer esan nahi dut, politika ikusteko beste modu bat dela, ezta? Pentsa, guk politikak makinek bezala martxan jartzen ditugu. Guk esaten dugu zein den politika, martxan jarriko dugula. Gero erabakitzen dugu, zuk trompeta joko duzu, zuk pianoa joko duzu, zuk biolina joko duzu, eta horrela ingo dugu, hau da, guk ardurak banatzen ditugu, eta hori, politika egiteko modu oso eraginkorra izan daiteke. Gidatua, bideratua, baina batzuetan sinfonia gisa ikusten dugu, eta gero esaten dugu momentu batean, ekin orain, hasi martxan, eta sinfonia orduan jartzen dugu martxan. Baina lankidetzazko gobernantza egiten dugunean, sistema horrek ez du hain ondo funtzionatzen, izan ere, zer egin behar dugu? Denak musika elkarrekin egingo dugu, musika hon egingo dugu, baina orain autoritate zuei emango dizugu. Zuei emango dizuegu ekimena, zuek az daitzezkete saxofoia jotzen. Eta horretarako, konfidantza eman behar da. Eta hor, lidergoak, Xabierrek aipatutakoa egin behar du, hau da, boterea utzi egin behar zaie, batuta hori, makila eskaini egin behar zaio. Beste eta horregatik jasa ez da hain erraza. Sinfonia bat martxan jartzea, ez da erraza, noski, baina jasak beste ezaugarri batzuk ditu, hor improvisazioa sartzen da. Eta oso zaila da, bestetik jasa jotzea talde handian. Eta iruditzen zait lankidetzazko gobernantzaren erronkarik handiena hor dela. Eskala maila horretan. Sarritan, eta ikusi dugu, Gipuzkoa sorteko izan dela, izan ere bere eskala hori du, eta bere eskala horretan jasak funtziona dezake. Baina, Estatu Batuak hartzen baditu adibidetzat, behar bada ez dago eskala hori. Handiegia da, Europar Batasunen behar bada eskala hori ez da hain lorgarria. Beraz, hor ikusi behar dugu zein gisako eskaletan, zein mailatan lor dezakegun lankidetza hori. Eta behar bada, lankidetza hori eraginkortasunak galtzen joango da, maila handituz goazen einean. Hor, erabaki behar dugu eta hemen, hor ikusten dugu, badakigu gure espeziak egokitu egiten direla aurrera eginala, eta behar bada lankidetzazko gobernantza honek ere eskalak aurrera eginala ere egokitu egin beharko du. Eta hori ere erronka politiko bat. Beste erronka batzuk ere baditugu noski. Izan ere guk gehiengo bat dugunean behar bada zerbait egitea erraza da. Eta konfidantza ipatu duzu, ezta, Xabier? Eta sarritan, konfidantza hori gehiengoarekin ere lotzen da, ezta? Baina behin ikusten dugunean, munduko beste bat besteretan gertatzen denean, gobernantza boto baten araberakoa dela ikusten dugunean, hor konfidantza hori tresna bihurtzen da, tresna politiko bat bihurtzen da, izan ere lankidetzazko gobernantza horretan, guk behar bada zuen konfidantza bat daukat, zuen ideia hona iruditzen zait, baina zuek ere niganako konfidantza izan behar du. Nik zuek autobusaren aurrean ez botatzeko, ezta? Eta beraz hemen lotu egin behar dira hauskortasun politikoa eta lankidetza. Harreman hori erronka bat da bere horretan. Eta hori ongi ezarri behar dugu. Izan ere, sistema zurrunagoetan behar bada hori egin dezakegu hor arauen bidez agindu dezakegulako edo zenbakien bidez. Baina erronka horiek dira batez ere nagusienak. Eta esaten dutenean, beren erronkak, iruditzen zaitor, Rubikeko kuboak bezala direla. Eta hor martxan jarri behar dira mekanismo asko. Eskala mailan.
Eta eskala mailan ere hausnarketa ugari egin ditut azkenaldi honetan, esperimentu honetan. To scale. Eta eskalaren aurrean eman daiteken erantzunetako bat modulartasuna izan daiteke. Gauza horrelako handia da, eta handiagoa egiten badugu, gauzak hazi egiten dira, neurri gabe, baina horragian lortu dezakegu eskalaren modularitate bat, bestela gauzak ez handiegi bihur daitezkelako, baizik eta beste ikuspegi batekin ulertu dezakegulako, ez dugu zertan tamaina handia egin, baizik eta agian haziak banatu, eta basoaren moduan, basoak edatzen dira modularitatez, hau da, zuaitz asko ditugulako, ez zuaitz erraldoi bat dugulako. Eta agian eskalari, erantzuteko gakoa horixe izan daiteke, modulartasunarena, ez da, esperimentuak ez dute zertan gero eta handiagoak izan, baizik eta, erreplikatu edo egin daitezke, ez da, gizartean. Eskalaren kontua uste guztio dugula gogoan, beste Europar Batasuna zari garenean, ez da? Galdera zuretzat, Filip, baina zeintzuk dira zure iritziz arazo edo erronka nagusiak eskalari dagokenez, zer ikuspegi duzue? Asko gustatu zait, basoaren irudi hori iruditzen zait, hori badela modu egoki bat, ez da? Eta pixka lehen aipatu denarekin lotuta, ez? Zer nahiko genuke badibide hau biderkatzea Europar Batasunean, ez da? Komunitate handiago eta txikiagoetan. Eta hori egiteko libre egongo baginake eta eskuragarri egongo baginake, orduan, azer genezake nola funtzionatzen duen prozesu honek eta eramanez azkenean kolektiboki ikasiko genuke. Zuk aipatu dituzun akats horietatik ere, ez da? Eta gian horrela beste maila batera eraman dezakegu. Eta horre pixka bat, buelta ematen diogu, ez? Gu konferentzian ikusi genuenari. Zer ikasi dugu? Badaudela ikasbideak, badaudela akatsak, baina basoaren irudi hori benetan asko gustatu zait, eta iruditzen zait horre esploratu beharko genukeela. Eta hor, iruditzen zait, batzordeak behar bada tresnak eskain ditzakeela, akuiluak, pizgarriak eskain ditzakeela, ez da? Tokiko gobernuek horrelako zuaitzak landa ditzaten, eta hain zuzen ere, lehen aipatu den demokraziaren defentsarako pakete edo neurri sorta horretan, hain zuzen ere, helburua dugu aipatu ditugun erronka horietako askoria aurre egitea, ez da? Eta, iruditzen zait, hemen, ez dugula aipatu adibidez, administrazioaren erakunde osagai hori, ez da? Aipatu du, lehen Gertek beharrezkoa dela lidergo hori. Erakundearen aldetik, administrazio publikoaren aldetik, kargudun politikoen aldetik, eta iruditzen zait lidergo politikoaren baitan, askotan, lidergo hori egon arren gero erakundea badituela bere dinamika batzuk hain indartxo direnak ezen blokeatu egiten baitute lidergo politiko hori beraz. Eta zuk aipatu duzu ere boterea partekatzea, ez? Eta hori garrantzitsua da, baina badaude askotan erakundeetan pertsona batzuk beldur direnak, ez? Beldur direnak besteak gehiago txertatzeko, beldurrak izaten dituzte, gian lanpostu galduko dutena, ez da? Bestea beste. Beraz, horrelako blokeoei aurre egiteko beharrezkoak dira. Arrakasta esperientzien berri izateko aukerak ematea, eta guk Europako etorkizunaren konferentziarekin hasi aurretik ikusi genuen asko zutela ikuspegi hori, baina asko aldatu zen parte hartzaileen ikuspegia prozesu osoa bizi ondoren ikusi zutelako, posible zela herritarrekin hitz egitea, iritzi trukeak egitea,
Eta noski etzela ere ez guztiz erraza, ez da beti erronka daudelako beste epeak, denbora, baliabideak izatea, eta erronkak badaudela ere, adibidez, konfiantzarekin lotuta, ez? Eta hori iruditzen zait ez dela gertatzen soilik herritarren aldetik baizik eta baita ere administrazioaren eta administrazioko langileen aldetik. Eta hori kontuan hartu beharreko zerbait da. Hemen txedukata ipatuta, ez? Erronka nagusiak. Tira, hemen berari entzunda, ez, adirudi, egin daitekela, ez da? Eta partekatu egin behar dela, boterea hori dela oinarria. Eta entzunda, esan dut, primeran, ez da? Eta zuk pixka bat heldu diozu horri, eta ni pentsatzen nuen, eta horrek nola funtzionatuko luke gurean? Iruditzen zaite izuzten ere, hori dela Europa mailan dugun erronka nagusietako bat, ez? Europa mailan eta edozein maila politikotan ere, iruditzen zait prest egon behar garela zerbaiten aurrean amore emateko eta prest egon behar garela hori emateko eta barkatu agian nire izkera bera ere ez dago guztiz moldatuta ez da, baina iruditzen zait kontuan izan behar dugula horrelako ariketa bat zer aberasgarria izan daiteken. Iruditzen zait badaudela zenbait kontu oso lotuta daudenak administrazioaren kudeaketarekin batetik, baina baita ere ordezkagarritasunarekin. Batez ere Europar Batasun mailan nola bermatu ordezkagarritasun hori, ez? Eta hasieran grafiko bat ikusi dugu, ez da? Eta guk egin dugu mapaketa bat eragile askorekin, eskualde mailetaraino jaitsita, eta milaka daude, eta horiekin guk gobernantza, lankidetzazko gobernantzaren moldearen arabera lan egin beharko genuke horiekin guztiekin. Beraz, nola bermatu dezakegu komunitate zaurgarri horiek ertzetan dauden horiek badutela ordezkagarritasun hori. Iruditzen zaizuk aipatu duzun basoaren adibide hori baliagarria izan daitekeela, eta agian baliagarri izan daitekeela bestela Europako Parlamentuan ez nukelako jakingo ere ez nola ulertu eta nola proposatu bide bat ordezkagarritasun hori bermatzeko, ez bat ere erraza iruditzen. Eta hor iruditzen zait berriro azaleratuko litzatekeela konfiantzaren auzia. Eta sinetsi behar dugu prozesuan, sinetsi behar dugu eramango gaituela zoru komun batera. Eta iruditzen zait horrek eramaten digula ere lan egiteko modu batera, agian gu ohituta gaudena baino zailagoa edo korapilatxoagoa izan daitekena. Eta berriro ere konfiantzaren eta konfiantzara egiten duten irudi horien eraikuntzara, ez da, Europar Batasunean 2010-tik aurrera hasi ginen, ez da, hor lan bat egiten konfiantza areagotzeko Europar Batasunaren baitan. Eta iruditzen zait, momentu hartan jendeak lehenengoz ikusi zuela Europa mailan hartzen diren erabakiek berehalako inpaktu bat dutela beren bizitza pertsonalean. Ezta? Batzordea bilera bat egiten badu, astelenean asteartean dator, ezta? Inpaktua eta barkatu oso modu sinplean adierazten ari banaiz. Baina horretarako 5-6 urteko eraldaketa prozesu bat eraman behar izan genuen aurrera ulertarazteko Bruselan hartzen diren erabakiak gero nazio mailara, eskualde mailara ere ekartzen direla, ezta? Eta lortu dugu, ezta? Ulertzea gobernuak egiten duen hori, ez dela soilik Europaren banderatxo hori edo logo hori duen zerbait, baizik eta badela beste maila batean hartutako erabakia ona ere iristen dena. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela ulertzea, herritarrek
ulertu dezaketela, zer nolako eragina dituzten, beste Europar Batasunean hartzen diren erabakiak, eta agian nahiek ez dutela, ez da, ikusten, kutxa horien arabera, ez da, lehen aipatu diren kutxa horien arabera, guk ikusten dugu tira, hau ezin du kutxa honetan egin, bestera joan beharko naiz, ez? Horri iruditzen zait, herritar beste ikuspegi bat dutela, eta barkatu gehiagi luzatzen ari naiz. Bai, gauzatxo bat aipatu nahi dut, garrantzitsua iruditzen zaidalako. Ez zait iruditzen ere, lankietzazko gobernantza erantzuna denik guztietarako. Eta noski batzuetan, akatsak egingo ditugu, hankasartzak egingo ditugu, dena ez dagoelako prest lankietzazko gobernantzarako. Jasak ezingo du inoiz sinfonia bat ordezkatu, ezta? Ez dezagun ulertu hau denik tresna bakarra, hau da tresna egokia galdera zehatz batzuetarako orkezetan gertatzen den bezala, ezta? Agian auzi edo arazo jakin batzuetarako beharrezkoa izango da lankietzazko gobernantza, baina beste batzuetarako agian beste lidergo batzuk beharko ditugu, ez hori argitu nahi nuen. I'm going to refer to the challenge of Ni komunikazioaren erronkari heldu nahi diot, nola komunikatu lankietzazko gobernantzaren baitan, iruditzen zaidalako gaur aipatu dituzten metaforei helduta, beharrezkoa dela koko abesti hori jotzea, baina baita ere jazzaren molde horrekin, ez da? Eta iruditzen zait, komunikazioak gai izan beharko lukeela harremanak eratzeko, harreman sendoak eragileekin eta lankietzazko gobernantzan esku hartzen duten alderdi interesdun horiekin. Askotan, komunikazioaren arloan dihardugunok, eta ni ere hor nago, joera bat izaten dugu, produktu bat saltzeko, ez da? Eta gero esateko bestei, begira honetan ari naiz, ez? Eta horrelako komunikazioak ez du batereko loturarik lankidetzazko gobernantzarekin, ez dira ongi uzartzen. Eta kasu honetan, lankidetzasko gobernantzarekin bat etor daiteken komunikazio batean behar ditugu narratiba sendo batzuk, egonkor batzuk, hainbat eragileri leku emango diotenak. Beste arronka bat ere badago, eta da, hain zuzen ere, boterearen banaketa horrekin lotutakoa. Boterea banatzea eta mezua koordinatzea beste erronka bat dira, ez? Eta nik arazoak eta kontraesanak ikusten ditut etorkizunera ikizen, ez? Esaten da, boterea partekatu nahi dugu, baina gero ezaki zer gertatzen denean, ikuste ditut kontraesanak sortzen direla, ez? Beraz, nola uzartu dezakegu hori, nola benetan partekatu boterea eta nola hori egin komunikazio koordinatu batekin zaila da ere politika uki ezin horiek edabideen arreta deitzea, ez? Hori ez da bat ere erraza. Eta horretaz konturatu gara etorkizunera ikizen, nola esango diot edabide bati etortzeko honen berri ematera, zeren berri emango du, ez da? Hor erronka badago, oraindik uki ezin egia delako. Eta beste erronka handi bat ikusi dute soilik etorkizunarek izen, baita ere beste proiektu batzuetan. Eta bada, ez erabiltzea komunikazioa norberaren burua sustatzeko edo alderdikeriaz ez erabiltzeko, ez da? Orain hauteskunde datozela? Nola da posible jendeak ez jakitea demagun, ez? Hipotesi bada. Programa hau dagoela. Zu benetan lankietzazko gobernantza nahi baduzu, ikasi behar duzu itxaroten. Itxaroten eta agian askok ez dute ezagutuko etorkizuna eraikiz bera, baina itxaron beharko duzu. Itxaron beharko duzu benetan lankidetza hori gertatu arte. Behin ikusleek ulertzen badute zuk bozkak bilatzeko erabili nahi duzula, orduan lankidetza bertan behera geratuko baita.
Eta oso garrantzitsua da ere zaintzea nola aurkezten duzu. Nola aurkezten duzu ekintza errealak izan beharko lirateke komunikatzen ditugunak, horrek benetan balioa dutelako, pertsonentzat, herritarrentzat, baina noski garrantzitsua da ere egoeraz hitz egitea, ez? Politikan zer gertatzen da, ikusten ez dena ez dela gertatzen, ez? Beraz, hor ez da bat ere erraza, hor komunikazio hori lantzea eta kudeatzea, ez? Gauza asko oraindik beste fase batean daudelako. Eta beste erronka hau jada aipatu da ere, eta bada aurkitzea helburu eta emaitza zehatz batzuekin lotutakoak, konfiantzarekin eta barrekin, baina hemen ezin dugu ere ez gure burua defendatu eta esan begira, hau egiten ari gara, begira, hau lortu dugu. Erronka lotuago dago batetik ebaluazioarekin, eta ebaluazioaren asmoa izango litzateke eragileen erantzun hori, feedback hori jasotzea, ez da, ikasi alizatea, haiek ikusten dutenetik, eta horrela programa elikatu alizatea, ez da. Iruditzen zait hori badela beste erronketako bat. Xabier, aipatu ditzakezu beste erronka batzuk, zuek dituzuenak adibidez? Oso labur, eztabaidarako tartea eman nahi udalako. Bai, 3 kontu, esan nahi ditut. Iruditzen zait garrantzitsua dela ulertzea erakunde publikoak eta espazio publikoa ez direla jabetza bat, ez da? Espazio publikoa oso espazio konplexua da, eta bada espazio partekatu bat, espazio komun bat. Herritarrena, politikariena, gizarte antolatuarena, eta iruditzen zait, herritarrak txertatu beharko genituzkela, komunitate politikoan oso urrun daudelako, distantzia handia dagoelako, eta hori arazo oso handia da demokraziaz ari garenean. Iruditzen zait, ikasi behar dugula konplexutasuna kudeatzen, mentalitate razionala, funtzionala, musika klasikoa ulertzen dugulako, baina jasa ez dugu ulertzen, ez da. Eta ikasi behar dugu. Eta iruditzen zait, horrez gain, garrantzitsua dela esperimentazio sistemak hobetzea. Administrazio publikoaren baitan. Horrez gain, iruditzen zait, azkeneko ideia, iruditzen zait, horrez gain, hobetu egin behar dugula elkarrizketa solasa, beste eragilekin eta abarrekin, eta baita ere lan egin behar dugula alderdi politikoekin. Benetan barnera dadin lankidetzazko gobernantza. Oroar alderdi politikoek ez baitute ulertzen lankidetzazko gobernantza. Eta alderdi politikoa dira bitartekari onenak demokrazia batean. Eta eragile garrantzitsuenak edo behintzat bai eragile oso garrantzitsuak demokrazia batean. Eta guk nahi badugu politika publiko gintzan eragin bat izan, orduan alderdi politikoekin lan egin beharko dugu ezinbestean. Eskerrik asko, Xabier, tira. Gauza asko esan ditugu eta orain eztabaidarako tarte bat ireki nahiko nuke, hemen dauden ikusleentzat inor galderari baldin badu, bai? Ander? Yeah, the micro. Yes, thank you. How to persuade to those citizens? Nola konbentzitu ditzakegu herritar horiek, lidergo klasikoan sinesten duten horiek, hierarkian, oinarritutako horretan sinesten duten horiek,
ulertzen baitute hori dela lidergo ona elkarrizketan, apaltasunean oinarritutako hori aukeratu beharrean. Eta ulertarazte azken batean lidergo mota hori ez dela ahula, ez da? Nork erantzun nahi du, bai nik erantzun dezaket. Elkarrekin lan egin behar dugu hori ikasteko. Elkarlana egin behar dugu hori ikasi ahal izateko. Hori da eman dezakedan erantzuna, bai. Is there any other question from? Beste galderari badago? Hi, thank you so much. My question. Eskerrik asko, nire galdera da. Zer proposamen egiten duzue gazteak erakartzeko lankidetzazko gobernantzara? Iruditzen zait badela nahiko gauza zaila. I would say we both have something to contribute on. Esango nuke biok dugula, hor zer esan ez da. Eta adibidez, Europako gazten ekitaldiari dagokionez, maiatza mailerako antolatzen ari gara, eta espero dugu 12.000 gazte etortzea izango da, uste dut gaztei zuzendutako ekitaldirik handiena parlamentuak antolatzen du, eta hau elkarrekiko sorkuntzarako gune bat izango da. Eta eztabaidatzen dugu maiz eta asko gazte erakundeekin eta haiek ari dira egitaraua prestatzen eta antolatzen. Eta etorkizuna eraikizi so eginez, ikusten nuen nola berriro ere gogora etortzen zitzaidan beti esaten diegun hori, ez zuek zarete etorkizuna, zuek zarete etorkizuna, noski etorkizuna arduratzeko orainaz ere arduratu beharko zara, ez? Orain da esku hartzeko unea. Eta berez, haiengana jotzea eta iristea ez da zaila, ez? Hor badagolako interesa, badagolako borondatea, parte hartu nahi dutelako, elkarrekin sortzeko prest daudelako, eta haien eskaerak helarazteko ere. Zailtasuna berriro ere bada nola lortu parte hartze hori esanguratsua izatea, frustrazio handia sortzen delako, zuk ekartzen badituzu, soilik entzuteko eta gero ez baduzu ezer egiten edo behin bakarrik egiten badiezu deia, ez? Erronka hor dago, ez haiek ekartzea edo erakartzea baizik eta guk hor erantzun bat eman ahal izatea. Eta parlamentutik gazteekin egiten dugun lan guztian, benetan ahalegin handia jartzen dugu ikuspegi horizontal horrekin heltzeko. Ekartzen baditugu, orduan lortu beharko dugu politikagintzaren maila guztietan isla bat edukitzeko aukera hori eskaintzea, ez da? Garrantzitsua delako ere inputa egiten duenarentzat feedback bat jasotzea, hau da, adieraztea zer egin den haiek esandakoarekin. Bai, guk hainbat modu erabiltzen ditugu gazteekin harremanetan jartzeko eta haien parte hartzea erakartzeko, ez da? Hainbat ekimen ditugu eta egiten dugun gauzetako bat da, hezkuntzarekin lotutakoa, ez da? Eta hezkuntza zibikoarekin lotutakoa hori bultzatu nahi dugu, txiki-txikitatik, eta ikuspegi hori ikastetxeetara eraman nahi dugu. Eta horretan ari gara, ez? Ikastetxeetan parte hartzea ikasleek eta adibidez erabakitzea pareta ze kolorez pintatuko duten edo erabakitzea zer garaitan bazkalduko duten. Hor, nire iritziz badagoelako gako bat. Eta bada elkartzea eta oso adingoiziarretik lan egitea gazteak izango diren horiek ahalduntzeko. Eta horrela, beraien parte hartze hori izan dezaten. Eta iruditzen zait hor badagoela zer egin, ere parte hartze handiagoa izan dadin eskatzeko. Iruditzen zait lankidetzazko gobernantza garrantzitsua dela eta oso lotua dagoela gazteekin. Baina horrez gain beharrezkoa da agenda politiko berri bat sortzea gazteekin konektatzeko. Eta hor zenbait arlo ditugu, klima aldaketa, berdintasuna eta prozesu inklusiboak.
Yes, Billy. Yes. Bai? Is it? Ah, okay, all right. Hey, hi, everyone. Thanks for the discussion. Eskerrik asko eztabaidagatik oso interesgarria izan da. Ezagutzen nuen proiektua eta interesgarria izan da berriro gauza gehiago entzutea, ez da? Jasari dagokionez, zu batzuetan joaten zara jazz kontzertu batera eta musikariek ez dute elkar ezagutzen, ez dute entxegurik egin, bat berandu iristen da, eta maieran sortzen da musikat, ez duena ongi funtzionatzen, ez da? Eta pentsatzen dut lankidetzazko gobernantzarekin ere gauza bera gerta daitekeela, ez? Ez badu funtzionatzen, uste dut Adil Najamek esan duela, hobeto funtzionatzen duela arazo jakin batzuentzat, ez da? Baina nire galdera da. Eta funtzionatzen ez badu, zer egin behar dugu berriro molde zarretara itzuli, edo saiatuko gara alde zaurretik geratzen, pixka baten txegatzen, arazoriek sorrez daitezen, edo itzuliko bagina erabakiak hartzeko modu hierarkikoago batera, ez? Esaten duzu, bueno, arazo honetan parte hartzen ari naiz eta frustrazioa sentitzen dut ez diatelako entzun, batek pentsatu delako nik egindako musika ez dela ederra izan. Zer egin horrekin? Demorarekin neko atzeratutagoaz, baina iruditzen zait urrengo panelean erantzun dezakegula zure galdera, eta zuek ere parte har dezakezue, naiz eta ez egon hemen agertokian, eserlekuetatik ere parte har dezakezue, ez nukelako arriskoan jarri nahi urrengo mai ingurua, beraz barkamena eskatzen dizut, baina erantzungo dugu zure galdera. Bai, eskerrik asko. Bai, oso galdera ona izan delako. Eskerrik asko, maikide guztiei oso interesgarria izan da. Eman diguzue zer pentsatua. Eta orain, Mari Jose, zuri emango dizutitza horrengo panelerako. Eskerrik asko.
Euskarako kabinatik ohar bat ez dugu entzuten hizlariak orain arte esan duena, ez diogu moderatzaileari entzuten, ea soinu arazoa konpontzerik dugun. So yes, we've already got many questions. Orain bai, ikusten dugu, hainbat galdera izan direla aurreko panelean, eta oraingo honetan, batez ere zentratuko dugu eztabaida gobernantza hori, langintzazko gobernantza nola implementatu dezakegun. Eta horretarako lehenengo galdera egingo dizuet. Zein da atera duzuen ikasketarik nagusiena lankidetzazko gobernantza hau diseinatu, aplikatu, implementatu duzuenetan? Hasiko naiz, behar bada David Mer jauna zurekin? Bai, nire ideiak bateratzen ari nintzen, ordenatzen ari nintzen. Baina bai, apunte batzuk hartu ditut eta erantzuteko moduan nago. Eskerrik asko lehenik eta behin, gonbidapenagatik, ez dakit ezagutzen duzuen, Europar Batzordeko Joint Research Centeren egiten dut lana, Europar Batasuneko departamentu oso bat da, eta gu bereziki zientzia eta ezagutza ekartzen saiatzen gara gure politika garatzeko prozesuetan, eta beraz, azken urteetan ezagutza horren bila ibili gara. Lankidetzazko gobernantzaren inguruko ezagutza bildu dugu, eta beraz, gure batzordeko zentru honetan badaukagu, atal bat, lankidetzazko gobernantza honi zuzenduritakoa dena, deliberatiboa dena deitzen digu guk batez ere, eta iruditzen zela lankidetzazko gobernantzarekin oso lotuta dagoela, eta bertan, hainbat datu bildu ditugu, egindako ikerketa eta azterlan ezberdinetan. Eta zein irakasgai atera dugu? Behin eta berriz esan ohi izan dugu, eta gobernu maila guztietan aipatu dugu, beti esaten dugu, ez egin hau, benetan egin nahi ez baduzu. Gisa honetako politikak martxan jartzeko, benetan borondate handiz egin behar dira, eta kontuan hartu behar dira gainera emaitzak ere. Eta, sarritan galdetzen diogu. Ea autoritate publikoak behartu egin behar ditugun gisa honetako teknikak martxan jartzera, eta iruditzen zait hori ez dela metodorik onena. Iruditzen zait lehenik eta behin autoritate publiko horiek eurek pentsatu behar dutela gisa honetako mekanismoek eta tresnek lagunduko dietela beren erronkei aurre egiten. Eta horrela, inbertsio handiagoak egingo dituzte, hau guztia ongi ateratzeko, ongi martxan jartzeko, eta gainera, ateratako emaitzak kontuan hartzeko. Beraz, autoritatei esaten digu, ez badiozu honi zentzurik hartzen, etzazu martxan jarri. Izan ere, okerragoa izango da hori erdizka egitea, benetan egitea, baina beraz, horregatik iruditzen zait ez ditugula gobernuak bultzatu behar horretara. Tira egin behar diegu administrazio publiketako kulturari eta lankidetzazko gobernantzari. Beraz, lehenik azpimarratu behar dugu, eta esan behar dugu, oso lagungarria izan daitezkeela gisa honetako tresnak, eta behar bada, hain polarizatuta ez dauden lekuetan erresago ikusten ditugu, ez? Mugako eta muturreko errealitatean behar bada zailagoak izan daitezkelako. Oso ongi, hau da, benetan egin ez badezu etzazu egin, hori lehenengo lezioa, ez da? Orain, Daniel Edotori emango diogu hitza orain, ez da? Eskerrik asko. Guk batzordeko zuzendaritza nagusian egiten dut, bertan funtsak bideratzeko departamento daukagu, eta guk batez ere administrazio publikoekin egiten dugu lan, haiek aldatu nahi ditugu, eta hemen aurreko elkarrizketarekin lotu nahi nuke, izan ere administrazio publikoak batzuetan oso zurrunak direla aipatu da, ezta? Eta esan da, batzuetan ez dituztela martxan jarri nahi praktika berritzaile hauek, baina egindako hausnarketa oso interesgarria izan da. Guk administrazio publikoetako daukagun sare horretan, esan nahi dugu, baditugula irizpide batzuk bertako administrazio publikoentzako, eta hemen iruditzen zaigu benetan hau oso interesgarria dela. Eta 2005an hasi ginen gu honetan, eta orain, eta
duela 21 urte pasa direnetan ikusten dugu esperientzia horretatik zer aldatu den, eta konporatzen baldin baditugu, txosten ezberdinekin ikusten dugu, hor badaukagula nukleo bat berdintxua dena. Europa Batasuna hau gertatzen da, ez da? Bertan, kezka agertzen dugu beti ere, ea zilegi den, legezkoa den, eta berdintasuna oinarritakoa den. Eta hemen guzti horretan, area horretan ikusten ari gara, gero eta garrantzia gehiago ematen zaiola erabiltzaileari. Eta beraz, adostasunak lortu nahi izan ohi ditugu, eta lankidetzazko gobernantzak ere adostasun horiek lortu dituzko, eta badago beste elementu garrantzitsu bat ere, interesgarria dena. Izan ere, akatsak sartzeko aukera ere izan behar dugu. Ez da, esperimentalak dira proiektu hauek, eta hankak sartu dezakegu, noski, baina guri zer iruditzen zaigu garrantzitsuena, gure publikoa babesteaz gain, bertako norbanakoei erantzun behar dugu, baina baita lurraren eta gure ingurumenaren zainketare kontuan hartu behar dugu. Eta beraz, administrazio publikoek zer egin behar dute? Aztertzen dugu, sarritan ze baliabide ditugu, ze funts dauzkagu, esperimentaziorako, esate baterako, horretan ere administrazio publikoa kontuan hartzen du, zenbaterainoko iturriak dauzkan, bai finantziarioak diren iturriak, baita giza indarra edo eskulan ere badaukan, badauzkagun nahiko azpiegitura, esperimentaziorako, ote dauzkagu akademiarekin, unibertsitateekin lankidetzan aritzeko espazioak eta beharrak, eta ikusten ari gara hori kontuan hartzen dela, eta aldaketak aurrera doazela, eta ari gara hizketan ere, eta esaten dugu kultura aldatzen ari dela, baina aldaketa hauek denbora behar dute. Eta 20 urte, perspektiba politiko batentzat behar bada luzeegia izan daiteke, baina azkenean gure jokabidez ari gara, gizarteaz ari gara, eta iruditzen zait, hor inbertsioa egin behar dela, nahiz eta luzera izan, eta iruditzen zait autoritateek esfortzu hau egitea oso esanguratsua dela. Eskerrik asko? Mina eta hemen hori. Azpimarratu nahi nukeen ideia da bai, gure buruari onartu behar diogula, akatsak egingo ditugula, eta denbora luzea behar dugula, gisa honetako implementazioak aurrera eramateko. Angela Hanson orain. Egunon, Angela Jansson naiz, ni berrikuntza behatokian dihardut eta munduan zehar kasu ezberdinak aztertzen ditugu. Berrikuntza kasuak nun dauden eta nola martxan jartzen diren ikusten dugu, eta beraz oso garrantzitsua iruditzen zait nola aztertzeko panel hau hemen izatea izan ere, batzuetan zergatietan ados jarri gaitezke, baina gero nola implementatu erabaki behar dugunean hor sartzen da nahasketarik handena, hori zailtasunak etortzen dira, hor gure botera banatu behar dugulako, eta lehendik aipatutako hainbat auzi ere zalantzan jartzen direlako. Beraz, nola egin oso garrantzitsua da. Berritzeko ere nola berritu aztertu behar dugu. Izan ere, berrikuntzan helburu ezberdinetara bidera daiteke. Izan daiteke eraginkortasuna lortu nahi dugulako, gure zerbitzu publikoak hobetu behar ditugulako, gure lana hobetu egin dezakegulako kostu txikiagoan, gure helburu ezberdinak lortu ditugulako, neutraltasuna lortu nahi dugulako data jakin baterako, eta bar. Eta estetik ere, egokitzailea izango den, berrikuntza ere bai, eta beraz, gure egonkortasuna eta gure egoera aldatu ala, gu berrikuntzak aldatuz joan beharko dugu. Eta azken urteetan hori egitea egokitu zaigu. Eta guri iruditzen zaigu, gobernuek inbertsio handiagoa egin beharko luketela aurre ikuspeneko berrikuntza horretan. Hori ikusi dugu, eta etorkizuna ere ikizen kasua aztertu dugunean, aztertu dugu eta ikusi dugu bertan ingurumena eta espazioa eskaintzen zegoela aurre ikuspen hori, eta gainera gaitasunak ere horretan jartzen dira, eta hori da behar bada atera dugun leziorik handiena guretzat. Izan ere hori biak behar ditugu. Hau da, ingurumena aztertu behar dugu, horrekin esan nahi dugu, bertako interesak zatikatu eta banatu ulertu behar ditugu, eta ekintzarako espazioak behar ditugu, bertan horretarako konfidantzazko espazioak behar ditugu, harremanak behar ditugu eragile guztiekin, komunitateko eragile guztiekin konfidantza hori behar dugu, orduan, konfidantza hor dago, baina gaitasuna ere bai, tresnak behar ditugu, metodologia bat behar dugu, pentsamolde ezberdinak behar ditugu, evidentziak bilatu behar dira,
aldaketa hori nola garatzen den ikusi ahal izateko. Izan ere hemen benetan zer eskatzen dugu politikariei eta administrazioari eskatzen diegu evidentziari gabe ekiteko berrikuntza horixe da, ez da, evidentziari gabe ekin behar dugu eta oso zaila da hori egitera eta horretarako daude baliabide batzuk eta badakigu ez errez egiteak ere baduela kosterik, ez? Sarritan ez dugu ezer egiten, ez dugu ezer egin, ez genekin nola egin eta horrela funtzionatzen du, baina guk aitzitik gobernuak bultzatu behar ditugu narratiba horri kontra egiteko eta beraz berrikuntzako azpiegitura horiek martxan jartzeko. Aurre ikusi eta aurre ikuspen horien araberako ekintzak martxan jartzeko. Ez da erraza noski, baina garrantzitsua da hoiek martxan jarri, aurre ikusi, ekintza martxan jarri eta gero hoietatik ondorioak ateratzeko. Horregatik iruditu zaigu lankidetzazko gobernantzan hemen egin duzun esperimentazioa oso interesgarria dela guretzat oso esanguratsua izan da eta gainera honetan ere zer nola aplikatu ere garrantzitsua dela. Eta aipatu da, aurreko panelean, eta esan dugu, ez da, ez baldin baduzu ziurtasunik etzazu egin esan dugu, ez da, eta horri kontra egingo diot orain. Izan ere, ikusi ditugu gobernu asko aldaketarako beldur, ez da, eta beraz hemen kontrapuntua jarriko dizut. Egia da, espazio bat behar dugu jazzerako eta espazio bat behar dugu sinfoniarako. Eta hor, iruditzen zait, arrakastadan lortu duen puntuak ere badidela. Izan ere, guk jazza entzuten dugunean, hainbat entzulek jarraitu nahi dute, entzuten kaletara eramaten dute, kopiatu egiten dute estilo hori, ezta? Badu jari horik eta emankortasunik. Eta metafona hori erabili nahi nuke, lehenik ere atera den metafora oso interesgarri dute zait. Behar dugu, jaserako espazioa ere. Eta hori da nik atera dudan leziorik interesgarriena edo esanguretsuena. Eskerrik asko. Eider Mendoza. Bueno, esandako hau pixka bat konpletxoago, nik zer ikasi dut lankidetza gobernantzaren, Xabierrek esandakoarekin ados nago eta erabat ados nago, orain arte esandakoarekin, hemen akats handi bat egin dugu iruditzen zait gu saiatu garela, sistema oso bat entzuten, lankidetzazko gobernantzaren konfidantza oso bat, eta bertan administrazio publikoarekin, unibertsitatearekin, eta abar lan egin dugu, eta guri iruditzen zaigu. Sentitzen dugu, soinua txarra da Euskarako kabinan, oraingoz bi soinuak entzuten ditugu, frantsesko jatorrizkoa eta itzulpena, saiatuko gara ahalik eta zerbitzurik egokiena eskaintzen, baina zaila egiten zaigu soinu honekin, interpretazio zerbitzuarekin jarraitzea. Beraz, Eiderrek duen bezala, akats horiek konpontzen saiatuko gara, identifikatzen zein den gure arazoa. Eta, ala eta guztiz ere, Maria Josek esandakoarekin ados nago. Elkarrekin lan egiten ikasi dugu eta konpondu ditugu hainbat arazo eta iruditzen zait hori dela garrantzitsuena. Izan ere guk konpondu ditugu historikoak izan diren hainbat arazo eta espazio berriak zabaldu ditugu konfidantzarako. Eta hori da guretzat garrantzitsuena, hori behar dugu lankidetza sustatzeko. Lehenik lan egin behar dugu gure inguruan eta gero konfidantzazko espazioak bilatu behar ditugu aurrera egin ahal izateko. Eskerrik asko, Eider Mendoza Andrea. Beraz, badakigu nola egin hori konplexua dela, lehendik ere hori jasoko dugu, Angela Hansonetik, espazia behar dugu sinfoniorako, espazia behar dugu jazzerako, horrez gain ere, evidentziari gabe, daturik gabe inobatu berritu egin behar da, eta horretarako ausardia behar da. Horiek izan dira, etorkizuna eraikizetik atera ditugun hainbat ideia, ezta? Miren Larreari emango diogu orain hitza. Eskerrik asko, eta egunon. Orain, ikasi ditugun lezio batzuk partekatuko ditugu, zuekin ni ikertzaile aritu naiz, etorkizuna erekitzen, behatako ekintzak aztertu ditut, bereziki, eta esan beharra daukat niretzat eta guretzat benetan privilegioa izan da, etorkizuna erekitzen erdigunean, bihotzean egotea, ikusi dugunean non demora errealean garatzen ari zen proiektu hori guk lehen planoan ezagutu dugun, eta esperientzia hori partekatu nahiko nuke zuekin. Hasieran zaila
zailena izan zait bertako kontzeptu bat ulertzea, implementazioa nahi. Izan ere, sarritan implementazioa irudikatzen dugunean, pentsatzen dugu, guk ideia bat daukagu, zer lortu nahi dugun daukagu gure buruan, hor dauzkagu teoriak, dauzkagu markoak, daukagu idealizatutan horrela, bai, zer den lankidetzazko gobernantza hori. Eta gero, badiruti implementazioa dela guk buruan dugun hori aplikatzea, kanporatzera, hor ikustea. Eta sarritan iruditzen zaigu hor, kanpoalde horretan utxune bat dagoela, eta utxune horretan implementatuko dugula, baina gero ohartzen gara, guk gure aplikatzerakoa zenean, ez dagoela utxunerik, hor dagoeneko badagoela praktika bat, instituzioetakoa izan dena, eta hainbateko historia izan duena, eta beraz orain ez dugu implementatu baino, eraldatu egin behar dugu dagoeneko martxan dagoen praktika bat, gainera martxa hori dagoeneko oso errotuta dago, eta oso zaila izaten da hori aldatzea, beraz hor konplexutasun handia dago, transformazioaz hitz egiten dugunean, nik hori da ikasi dudan lehen lezioetako bat. Hau da, kontua ez dela implementazioa baizik eta daukagun hori eraldatzea, transformazioa da behar duguna. Eta zer ikasi dugu, horrez gain, ikasi dugu nola eraldatu. Baina hemen, azpimarratu nahi nuke, Foru Aldundiak inbertsio handia egin duela, hau da, urteetako transformazio bat aurre ikusiz. Hau da, nik etengabe aztertu dut bertako ekintzak nola bideratu diren, 2009tik ona. Hau da, 2009an dagoeneko inbertsioak egiten ziren ezagutza hori sortzeko, nola eraldatu. Beraiek zer nahi zuten dagoeneko bazekiten orduan, bazekiten lankidetza sustatu nahi zutela, bazekiten hori esperimentatu behar dutela, baina esperimentazio errela etorri da nola aplikatu, eta aipatu duzuren 20 urte luze izan dela, baina guk 14 urteetan lanean jardun dugu nola implementatu hori zehazten. Eta iruditzen zait hori dela etorkizuna eraiki zen ekarpen handienetako bat. Hau da, ezagutza hor dago, baina gero prozesu hori martxan jarri behar da. Eta prozesu horietan hainbat pertsonek hartu dute parte. Eta nola eraldatu horretatik ateratzen dugun horretan monopraxia behar da. Eta Mari Jose hori ere aipatu duzu, praktika behar dugu. Eta egia da, batetik teoria behar dugu, teoria onak behar ditugu, baina bestetik praktikak ere bai, praktika erabilgarriak, baina gerta daiteke oso kontzeptualizazio ona izatea, teoria oso ona izatea, eta praktika oso onak izatea, baina praktika horiek eraldatzaileak ez izatea. Beraz, hor harreman oso fina dago teoriaren eta praktikaren artean, eta ikusi behar dugu gure teoria horrek eragiten duen gure praktika. Eta gerora, gure praktikatik erauzitako, ateratako ezagutza horrek gero eragin behar du berriro ere praktikar. Horrek esan nahi du, etengabe elkar elikatzen dutela praktikak eta teoriak. Hau da, teoriatik praktikaragoaz, praktikak ezagutzen baten dugu, hori teoria txertatu behar da, eta etengabeko aldaketaragoaz. Eta harreman oso berezia da, ez da erraza azaltzeko, baina iruditzen zait hori dela atera dugun ikasketarik handiena, praxia deitzen dio nik, ez da teoria eta praktika aplikatzea, bezik eta praxia martxan jartzea. Eta bestetik zer ikasi du nik praxis honi dagokionez? Bueno, praxis honek prozesuak abierazten ditu, eta hemen ere jasa aipatu behar dugu. Hau da, guk ez dakigu aurrez musika hori, sortuko dugu musika, zer nolakoa izango den, zer doinu sortuko ditugu. Eta hemen, inbertsio handiak egiten ditugu, denbora, eta dirua, inbertitzen dugu, ez dakigun zerbaitetan, ez ezaguna den zerbaitetan, ez dakigu, baina ala eta guztiz ere sinetxe egin behar da horretan, eta esan behar dugu, bueno, guk inbertituko dugu musika horretan, sinesten dugu honetan, eta gero egia da horretan tentsioak eta zaitasunak agertu direla, noski. Eta azkenik esan behar dut, bueno, asko ikasi dugula, ezagutza mota ezberdinen errespetuari dagokionez. Izan ere, badakigu, alor ezberdinetatik datozen pertsona elkarrekin jartzen ditugunean, unibertsitate mundutik, akademiatik, eragileetatik, badakigu haien arteko elkarrizketa ez dela erraza. Eta oso garrantzitsua da ezagutza ezberdinak errespetatzea. Izan ere, oso erraz erortzen gara, bueno, akademikaren unibertsitateko hauek ez dakite, benetan mundu errala nondik nora doan, eta alderantziz ere bai. Beraz, uste dut hemendik erauzi eta atera dugun lezioetako bat dela, ikasi dugula, ez? Elkarren arteko ezagutza hori errespetatzen eta horren arabera errealitatea aldatzen. Eskerrik asko, bai, aipatu duzu
eta aipatu da, ez, ekarpen ezberdinetan ikasi dugula nola eginez eta akatsetatik ikasiz ikusi dugu zer gertatzen den gure aplikazio horietan. Eta orain bigarren galdera bat, noski lehenengora ere itzul zaitezkete nahi duzuenean eta ekarpenak ere egin ditzakezu eta osatu, ezta? Ekarpen horiek, baina zein dira garapenerako arlo nagusienak? Lankidetzazko gobernantzari dagokionez, non berritu dugu, eta erresilientzia nondik etorriko da zuen ustez? Ni hasiko naiz? Bueno, zuri begiratu dizut, baina, bueno, behar bada Angelak erantzun dezake? Oso galdera ona. Nahi duena az daiteke noski, Zabalik utziko dizuet aukera. Ni neu? Bueno, ados ba. Hiru bat ideia prestatu ditut zuekin partekatzeko, baina oso garrantzitsua iruditu zait lehengo panelean aipatu den ideietako bat. Esan duzue errotuta dagoela eta gure mailen araberako edo ahalmenaren edapenaren inguruko kezka agertu da, eskala aipatu duzu, ezta? Ba, ikusi behar dugu, ez? Nola handitu gure eskala hori, nola lortu eta hor, ikerlari gazte baten bioinguestansek esaten zuen, bueno, ba, erronka honi dagokionez, bera eskala handitze horren ekintza aipatu zuen, eta Gustausek esperimentu bat egin zuen Norvegian. Norvegian, esperimentu ezberdinak, ekintza, ikerketa esperimentuak egitzen, eta ideia hemen etzen baso bat aztea, bezik eta basoak elkarrekin konektatzea zen. Eta bertatik atera dugun leziorik garrantzitsuenetako bat da, bueno, lehenik, prozesu experimental bakoitzari utzi behartzaio bere horretan azten. Eta behin, proiektu bakoitza nahikoa egonkortu denean orduan hasten gara elkarrelikatzen. Bestela, hasiera-hasieratik nahasten baldin bagara baso ezberdin hauek, behar bada, praktika honenak bestera ekarriko ditugu, eta orduan imitatzen hasten gara, batetik bestera. Eta bere proposamena hori zen, ezta? Espazio banakatuak, ezberdinduak jarri, eta bakoitzari utzi pixkanaka beren ezagutza sortzen, beren egoeretara egokitzen, eta gero, heldutasun maila egokia lortu dutenean orduan konektatu. Eta beste erronka bat ere badaukagu orain guk kontuan hartzen dugula gure ikerketa mailan, gu saiatzen ari gara beste proiektu batzuekin konektatzen. Prozesu eraldatzaile horiek martxan dituzten horietatik ikasten saiatzen ari gara. Eta gure espazioa babestu zera berean, ezta? Hau da, gure espazio horren ezagutza berezi hori lortu nahi dugu eta hortik egin gure ekarpena barkatu. Eskerrik asko. Bai, erresilientzia demokratikori dagokionez iruditzen zait, bueno, nik ikasi dut instituzionala ez den erresilientziaz. Izan ere, instituzionala denean, bueno, hor badaukagu sistema zati batzek jarraitzen du martxan modu egonkorrean eta espero ditugun emaitzak ematen ditu. Burokrazia jakerrak ere deitzen denak eta hor agertzen dira. Eta hor ikusten dugu, bueno, nola hobetu sistema hori, eta nola lortu ditzaken emaitza hobeak. Hau, erresilientzia demokratikora ekartzen baldin badugu, ikusiko dugu oso garrantzitsua dela nola mantendu dezakegun gure demokrazia eta era berean hobetuz joan. Eta guk administrazio publikoen erreformetan egin dugun eta martxan jarri dugun ekimenetako bat eta garrantzitsua dena izan da, bueno, saiatu garela, saiatu gara bertan mimika instituzionalak martxan jartzen. Hau da, guk ikusten ditugu instituzioak, erakundeak, eta ikusten ditugu zein diren bertako praktikak, zeintzuk diren bertako arauak, eta bestako kontekstua zein den. Eta gero, ateratzen ditugu evidentziak funtzionatzen ez duela agertzen dutenak. Zergatik ez du funtzionatzen, behar bada gauza asko ez direlako ukigarriak, bertako harremanak, esate baterako, jokabideak, horiek ez dira hain errazak eredu batean txertatzeko eta sistematizatzeko. Eta beraz gure zuzendaritzan eta bertako Europako Estatuekin egindako ekimenetan ikusi dugu, eta atera dugun ikasgai nagusienetako bat da,
erreforma prozesu guztiak ez direla transferigarriak beste ereduetara. Baizik eta erakundeak berak garatu behar duela bere ezagutza hori. Zer gehiago ikasi dugu? Oso garrantzitsua izan dela guretzat, herritarren botera eta bertako giza kapitala. Izan ere, administrazio publikoan ere giza kapital garrantzitsua dugu, kontuan hartu beharrekoa, eta eragin handia duena. Iruditzen zait hor badaudela eredu batzuk edo gizarte zibiliko zerbitzarien eredu hori oso zurruna dena eta bideratua dela. Eta guk benetan herritarrengana zabaldu behar ditugula hainbat praktika. Eta sarritan esan ohi da, sistema bat aldatzeko lidergo politikoa behar dela eta adostasuna behar dela, baina iruditzen zait badirela beste hainbat eredu hori hautsi dutenak eta ikusi dugu sarritan ez dela lortu bide horietan eta bertako autoritateen ingurumena aldatuta aldaketa txikiekin eta parte hartze handiagoarekin ikusi da nola konpromiso handiagoa erabiliz aldatu egin daitekeela hori guztia eta bertako interesdun guztiak modu eraginkorragoan parte hartzen baldin badute eta erabakiak hartzeko eskumen handiago baldin badute aldaketa errazago datorrela. Eta hori oso garrantzitsua izan dela, izan ere ikusi dugu administrazio publikoen izena edo ospea beti ez dela ona, eta hor ikusi dugu aztertu dugu zein izan den ongi funtzionatu ez duena eta saiatu gara horri erantzuten. Eta beraz, garrantzitsua batetik giza kapitala indartzea, hori hobetzeko, eta bestetik guk eta beste hainbat unibertsitatek ere egindako lanaren arabera guk hausnartu egin dugu nola hartu erabakiak interes publikoak kontuan hartuta. Batetik, guk hartutako erabakiak gehiago informatu behar ditugu, komunikatu egin behar dira, eta bestetik ikusi dugu interes publikoak beti ez datorrela politikekin. Eta adibide ugari izan ditugu. Esate baterako COVID-aren kasuan, edo klima aldaketaren kasuan ere ikusten dugu sarritan gure herritarrek ez dituztela beren bizimoduak aldatu nahi, arrazoi ezberdinak bide. Eta hor zailtasunak izaten dira politikak eta herritarrak bateratzeko. Eta erabaki politikoak hartu behar diren momentuan, ikusi behar dugu dena ez dela ezagutzan oinarritzen, baizik eta balioak ere hor esku hartzen dutela. Batzutan ikusi dugu, badaudela interes batzuk, lehia interesak, edo ikusi dutenak nola aldaketa horiek martxan harri. Eta azken aldian, eta COVID krisian ikusitako eztabaida garrantzitsu bat izan da, zer da garrantzitsuago? Nire bizia babesteko eskubidea, edo nire mugitzeko askatasuna. Naiz eta askatasun horrek nire bizia arriskuan jarri. Zer lehenetsi behar da, beraz, bizitza eta segurtasuna edo askatasuna hor parean jartzen dira eta eztabaida publikoan hauek martxan jartzen ditugunean adostasunera iristea oso zaila da, izan ere ikuspuntuak ezberdinak izan daitezke. Eta aipatzen dugunean, nola lankidetzazko gobernantzak indartu dezakeen erresilientzia demokratiko hori ere iruditzen zait bide garrantzitsua eta interesgarria izan daitekela eta bertan adostasunak lortzea aurrera pausok ekar ditzakela. Norberak bere ahotsa badu eta bere ikuspuntua azaltzeko aukera ematen baldin bazaien norbanakoei iruditzen zait aurrera bidean gaudela. Eta gainera erabaki publikoak hartzeko moduriko onena ere hauxe izan daiteke. Izan ere badira beti konpromiso handiagoa duten herritar taldeak edo badira horri interes ezberdinak eta beraz guk guztiontzako politikak egiten dugun herrean guztien ahotsa hartu behar dugu kontuan. Eta saiatzen ari gara, beraz, parte hartze hori handitzen, konfidantza handitzen gure gobernantza mota honetan, eta horrela publiko eta iritzi hori edatzen. Angela, zure txanda bai, benetan oso galdera zaila planteatu duzuna. Demokrazia indartzea sarritan aipatzen dugu, gure departamentuetan, eta kezka handia da guretzat, badakigu konfidantza behar dugula, eta konfidantza behar dugu gobernuan, gure erakundeetan, eta egia da oraindik ere asko dugula egiteko. 140ko deskonfidantza edo konfidantza falta dago orain gure herriei aldeetan, eta batez ere gazteak dira konfidantza falta handiena dutenak, beraz hor lan handia dugu
dugu egiteko, urrengo belaunaldia engaiatu lotu behar dugu, eta espazioak sortu behar ditugu, non iruditegi partekatu bat eta narratiba partekatu bat eraiki dezakegun. Batez ere etorkizunari dagokionez. Gazteek ez dute esperantza handiegirik, ikusten baldin badigu zen diren aurre ikuspenak klimari dagokionez. Eta badakite gazteek orain ekin behar dela, orain da ekiteko moduan, orain ekin behar da, eta ikusten dugu ordezkariek ere ez dutela behar adina egiten edo eta ez dutela ezer egiten. Beren pertzepidamentzat horixe da. Beraz, iruditzen zait hemen, forum horiek behar ditugu, eztabaidaiek zabaldu behar ditugu, gertatzen ari dena aztertu behar dugu, aldaketa hor da torrelako eta hori kontuan hartu behar dugula, eta horixe da esate baterako klimatxostenak esaten duena, ez da, eta ikusten dute ez dugula nahikoa egin. Beraz, iruditzen zait beharrezkoak direla, foro horiek balioak eztabaidatzeko, eta eztabaidatzeko zer ekintza eraman daitezkeen aurrera, eta aurrekintza ikerketa oso garrantzitsua da, definitzeko zer egingo dugun. Eta ez du esan nahi ere interesa gauza txarra denik, baizik eta kontuan izan behar dugu noiz eragozten digun proaktibo izatea, ez da? Eta hor, adibidez, Eusko Jaurlaritzan iruditzen zait, garrantzi handia ematen diozuela desberdintasunari, ez, eta hori desagerrazteari. Eta balio gisa, eztabaidatzeko foro bat beharko dugu. Eta baita ere, horren inguruko adimena biltzeko aldez aurreko ariketa bat. Ekintza baino lehen datorrena, ez da? Seinale horiek, zantzu horiek aurrena irakurri behar ditugu. Baliteke aldaketaren seinale horiek gazteen aldetik etortzea, eta iruditzen zait horren beharra dugula. Ez dugu horrelako fororik, eta demokrazia deliberatiboaren egiturak ongi daude, baina iruditzen zait gehiago egin behar dugula. Eta bai, ekintzak, hitzetatik ekintzetara igarotzea, berritu ala hil, ez da? Ez dakite iruditzen zait, barkatu baina, ari dira txisteren bat egiten mikrofono gabe eta ez dugu entzun. Garrantzitsua da ikustea balio batzuk eta itxaropen batzuk ordezkatzen direla gobernuetan, ez? Eta hori ala baldin bada, konfiantza erraz dator. Eta nik ikuste dut benetan garrantzitsua dela foro horietan arrata jartzea eta gaztei entzutea. David? Lots of interesting things have been said. I'll try and pick up some of these themes. Tira, gauz asko esan dira, ez? Eta saiatzen ari naiz pixka bat gai batzuei heltzen, eta badaude zenbait angelu horiei begiratzeko batetik. Gobernu maila guztiak hobetzen badira, eta ikasten bada, esperientzia horietatik guztietatik agian konfiantza egoko litzateke, ez da? Bada, argudio erakargarri bat, gustatuko litzaiake egia izatea gertatzen dena da, ez dugula beharradina evidentziari jakiteko ea horrela, benetan konfiantza lortzen den. Iruditzen zait datu empirikoak behar ditugula, zuk praxisa aipatu duzu, ez datu empirikoak behar ditugu. Esperimentuak egon badaude, eta ikusi beharko dugu ea zer funtzionatzen duen benetan, ez? Hor ahalegin handiak egiten ari baitira. Eta hor jokabidearen zientziak eta psikologiak ulertu beharko dute benetan zer gertatzen ari den esperimentazio horietan, zergatik funtzionatzen du, zer da maien konfigurazioa, zer da fasilitatzaileen berbala ez den hizkera hori, zer da, zerk ekartzen du eraldaketa hori, zer desberdintasun dago eraldatzailea den eta eraldatzailea zen ariketa baten artean, ez? Hor ere azaleratzen hasia da, deliberazioaren zientzia hori, eta iruditzen zait hori beharko dugula benetan errora joan nahi badugu, eta benetan ulertu nahi badugu zer funtzionatzen duen. Eta hau bada balioi eta identitateari buruz egin genuen txosten bat,
batek aipatu duena da, ez? Eta gure helburua zen politikagintzan dihardutenei ematea modu sistematiko bat ulertzeko gauza desberdin batzuk nahi ditugula, ez? Eta hor, lankidetzazko gobernantzaren teknikek egiten dute ekarpen bat, eta ari garena egiten da ikustea nola agertu dezakegun gure desadostasuna modu hobeago batean, ez? Eta hori egon da gure ingurunean azken urte hauetan, eta batzuk horren kontrara bilatu dute polarizazio handiago bat, eta liskarrak okerrera egitea, baina iruditzen zaitu ulertu behar dugula ere, gero eta muturreko bat direna hotxak egongo direla, ez da, panorama honetan, ikuspegi orokor honetan. Kontua izango da ikastea nola negoziatu, balioen arteko desberdintasun horiek, nola agertu gure desadostasuna, modu hobeago batean. Eta horrelako fororik ez dugu. Eta iruditzen zaitor ezintasun hori hor dagoela, ez da? Nola elkar ulertu ez ditugunean nahi gauza berak, balio desberdina ditugunean. Iruditzen zaik gaur egun, hain zuzen ere, demokraziak egoera arazotxu batean daudela horregatik, ez? Baitugulako gauza batzuk komunean, baina baudelako beste gauza batzuk, ez ditugunan partekatzen, eta nahi ditugu gauza desberdinak. Eta hor badaude patroi batzuk errepikatu egiten direnak. Eta hor, bilatu beharko dugun modua, jendean dana horri entzuteko, eta hala ere gauzak aurrera ateratzeko. Iruditzen zait, beti horregon diren tentsio horiek kudeatzeko gaitasuna galdua dugula. Teknika batzuk agertzen hasiak dira, arrasto batzuk emanez, nola egin, pixka bat adieraziz, baina zer gertatzen da? Askotan, alderdien barruan, ere, bozkak erakartzeko muturreko joera horietara jo behar duzula, ez? Hori, pixka bat areagotu egin dezakezula, ez? Eta ezaket, agian, hortik zer ikasi ere atera beharko genuke gure desadostasun horiek ongi islatu ahal izateko. Jende askok jada esku hartzen du, baina lortu behar dugu are eta jende gehiagok esku hartzea. Eta jazzaren adibidea oso ona iruditu zait. Jazzaren beharra dugu. Jazzaz gauza sofistikatua da, ez da? Eta tresna bat duen orok jo dezake. Askori gustatzen zaie. Guk ere baditugu bertsolariak eta improvisatzaileen tradizioak, eta agian hori guztia uztartzen badugu orkestra batekin, baita ere abesbatza batekin, agian lortuko dugu elkarrekin zerbait egitea, ez? Oso garrantzitsua da elkarlanean aritzea, eta iruditzen zait gakoak oraindik ez ditugula, eta badakigu ez dela erraza izango, lortzea jada parte hartzen ez dutenen parte hartzea. Guk izan ditugu, jada gure ahaleginak, ikasi dugu zerbait, egin ditugu herritarren batzarrak, eta haiek gauza asko eskatzen zizkiguten ere, oso interesgarriak izan ziren ere, eta guk egin genuena izan zen jendea ausaz, aukeratu, eta prestakuntza bat eman genien, eta ulertarazi genien zein zen beren erantzunkizuna.
Horrela, herritarren batzarrak gobernuari, foru gobernuari gomendio batzuk egin zizkion, eta jarraipen bat egon da ere gobernuak erantzun bat eman du, gomendio horien aurren, eta gero jarraipen bat egingo dugu, herritarrek ikusteko zer egiten den haien gomendioekin. Hori izan daiteke agian moduetako bat, baina horretarako denbora handia behar da. Eta noski, jendeak konpromisoa eduki behar du, ez da? Baina noski, guk parte hartu dugu, edo parte hartza bultzatu dugu milaka pertsonen artean, baina 100 milaka biztanle ditugu, beraz, hor ikusi beharko dugu nola hobetu egiten ari garen esperimentu horiek. Some minutes for discussion, so I'm going to pass the floor. Minutu batzuk ditugu, eztabaidarako, eta badaukagu ere galdera hori, ez? Zer gertatzen da? Sortzen den musika ez bada musika ederra. Eta erantzun batzuk eman dira dagoeneko, baina gustatuko litzaidake ere aurreko mahai inguruko hizlaria gonbidatzea, ezer esan dute galdera horri buruz edo beste ezer, ba aurrera, bai? Yeah. Questions. Comments. Dago galderarik, iruzkinik. Luis. No. No. Ez. Bai, hor. Berriro egin nahi duzu zure galdera. Bueno, ez da galdera, iruzkin bat. Hitz egin dugu konfiantzari buruz, gazteak erakartzari buruz, nola gaztek ez dute konfiantzarik, gobernuetan, euneko batzuk aipatu dira, ez? Eta soilek aipatzea agian gazte gobernuarengan konfiantza gartzen dutenean, kezkatzen hasi beharko gara, ez da? Burokrazia, aipatu duzu burokrazia hakerrak, agian gizarte hakerrak dira gazteak, ez? Beti esan nahi dute desberdinak, eta nahi dute entzun nahi dutena, eta nahi dute esan nahi dutena, beraz, niri dute zait ona dela, beti status quoaren, erronka egile papere izatea gazteriak, ez da? Bai, eta jendearekin ere nola lortu, ez? Rol hori hartzea. Hori izango litzateke ere beste galdera hon bat. Comments? Yes. Beste inork, bai, Adel? Bai. Badirudi jasaren gauzak metafora horrek harrera oso nahi izan duela, baina metafora bat da, ez hartu ere behar duena, baino serioago. Kontzeptu guztiek bere mugak dituztelako. Baina nire lagun batek behin esan zidan, jasa ez da beste gauzen aurreko alternatiba bat. Lankidentzazko gobernantza ez dugu ikusi behar beste gobernu moduen alternatiba gisa. Modu bat gehiago da, beste modu bat. Eta saiatuko bagina lankidetzazko gobernantza egunero baliatzen ez luke funtzionatuko, galduko genuke lankidetzazko gobernantzarekiko fedea eta orduan tresna hori galduko genuke. Batzuetan ikusten dugu nola ez duen funtzionatzen, ez duelako funtzionatu behar. Ez? Beste batzuetan funtzionatzen du eta edo sistema berez funtzionatzen du, baina ez ongi ateratzen eta markele badaki, ez delako etorri ez daki zer parte hartzaile. Saxofoia jo behar zuena ez delako agertu, ez da? Beraz, jasa jotzen dutene galdetzen badiezu, beraiek esatu dute jasaren muina improvisazioa dela, ez? Beraz, gogan izan metafora bat besterik ez dela, baina batez ere argi utzineko nuke ulertu behar dugula lankidetzazko gobernantza ez dela alternatiba bat, ez dela irten bide magiko bat, ez dela dena eraldatuko duen zerbait, baizik eta tresna bat gehiago. Eskerrik asko Adil oso garrantzitsua esan duzuna, bai? Eta ein batean iruditzen zait, etorkizunarekin askotan aipatu izan dugula, ez? Akatsak egitea oso garrantzitsua dela. Saiatzen gara akatsetatik ikasten, ez? Eta batzuetan ikasbidea da, aizu, hemen elkarlan hau ez da beharrezkoa, ez? Ez da hori behar duguna. Beste iruzkinen galderarik, bai? Aurrera. Bai,
esan duzun azkenek hori oso garrantzitsua iruditzen zait, ez? Ikusten ari gara gero eta gehiago nola ari garen ahalegin horiek egiten. Eskarmentutik ikasten saiatzen ari gara, ez? Lehen estrategia, politikak egiten genituen, gure planak, baina garrantzitsua da orain dinamika hori aldatzea, ez? Lehen egiten genituen gauzak eta pixkat bazertu edo atzean uzten genituen. Orain ikusten ari gara zer garrantzitsua den atzera begiratzea, aztertzea egin duguna, ebaluazioa egitea, eta benetan ulertzea zer gertatu den, zer ikas dezaken nik gertatutakoaz. Eskerrik asko. Angela? Bai, guztiz ados, hausnarketa horretan. Agian hori izango litzateke lehenengo urrats bat. Eta guk adibidez, behatokian portfolioen kudeaketarekin lan egiten dugu, eta ikusten dugu portfolioi dagokionez ez dela nahikoa tresna edo esparru zehatz bat edukitzearekin. Beharrezkoa dela hainbat tresna edukitzea, tresna anitzak, errealitatea anitzei erantzuteko ez da, lankidetzazko gobernantza edo jasaren ikuspegi hori izan daiteke tresnetako bat, ikuspegietako bat. Eta etorkizuna ere ikizan nahi zuzen ere esperimentazio egiten da hainbat helburutarako, ez? Egin dezakezue esperimentazio bat aztertzeko ea nola lor daitekeen eraginkortasun handiago bat, politika bati dagokionez, edo egin daiteke esperimentazio erradikalago bat, ikusteko adibidez zer potentzial eraldatzaile izan dezakeen politika berri batek, balioak eraldatzeko. Adibidez, esperimentoak egin daitezke, gutxieneko diru sarrereak bermatzeko errentekin, edo lanarekin dugun harremanarekin, esperimentuak egin daitezke, baina esperimentu guztiek ere beti badute xede bat, badute helburu bat. Eta guk behatokitik lan egiten dugunean, portfolioaren ikuspegi horrekin lan egiten dugu. Batzuetan gerta liteke, disonantzia bat gertatzea, baldin baduzu sinfonia bat eta aldi berean jazz kontzertu bat leku berean antolatuta, ez da? Baina iruditzen zait, ulertu behar dugula, egongo direla, prozesuak aldi berean gertatzen, lehen gerkek aipatu duen bezala, ez da? Aldi berekotasun horrekin lan egiten ikasi behar dugu administrazioan. Eta espero dut, zentzu horretan hori izatean normaldasun berria administrazio publikoetan etorkizunean. Beste galderarik, bai Adin? I'm forcing myself. Barkatu, behartzen ari naiz nire burua jasa ez aipatzeko oraingoan. Zer gertatzen da, ez? Eta pixka bat aipatu da. Zer gertatzen da, lider batek ez duenean apaltasunik, ez duenean akats bat onartu nahi. Eta izen eta bizena dituzte, Donald Trump, bestea beste. Gaur egun horrelako tipologia duten liderra ditugu, ez? Gizon gogor horiek, akatsek egiten ez dituztenak, eta hor ere badaukagu populismoaren oinarrietako bat, ez da? Eta ikusten baduzue gauza bera agintzen dute, ez? Populismoak esaten du. Nik emango dizu zure ikuspegi hori, baina nigan sinetsi behar duzu. Hori da populismoak egiten duena. Eta lankidetzazko gobernantzak esaten duena da, nik emango dizu zure ikuspegia adierazteko espazioa. Eta guk lan egingo dugu horretarako. Beraz, erronka hori oso erreala da. Jendea erakarrita sentitzen delako gizon indartsu horiekiko, ez da? Erakargarritasun hori sentitzen dute. Eta hori da gure munduko politikaren errealitatea. Eta horrek eskatzen du, lan hori egitea ez soilik liderrekin, baizik eta baita ere herritarrekin. Eta populismoaren agintza kontuan izan dezagun, beti dela berbera, hitz ematen dutena beti da gauza bera. Esaten dute, nik emango dizut, popularra den hori, ez? Herrikoia den hori. Eta kontuan izan behar dugu, demokraziari dagokionez, dugun arazoa ez dela soilik aztertza zerekin gobernu jakin batzuekin, baina, hau esan da ez du gehiago hitzartuko, Eskerrik asko, tentazio dut amaitzeko mai inguru honekin, denbora
agortu dugulako batetik, baina ez dakit, galdetu nahi dut etorkizuna eraiki zen barruan, edo horrelako programaren batean parte hartu duen edonori. Hemen dagoen inork erantzun dezake, bai? Zer akatsek eman dizue gogo betetasun bat ikasi duzuen guztiagatik, edo ekarri dizuenagatik? Aukeratu dezakezu horrela akats bat benetan atsegin handiz egin duzuena? Not to be humble enough. Bai, agian apaltasunarekin lotuta, ez? Akats garrantzitsuena uste dut dela apala ez izatea, eta ez entzutea beste eragilei, eta beste pertsonei, eta pentsatzea denbora guztian arrazoia duzula. Uste dut hori dela akats nagusia politikaren sisteman eta administrazioaren sisteman, eta demokrazia baten kudeaketan. Ados, eskerrik asko konfesio edo aitortza horregatik. Agian, erosago sentitzen gara proiektuan sinesten duten pertsonekin lan eginez, ez? Ezakit, hasieran hasi ginen haiekin lan egiten, eta denborarekin konturatzen zara, guztiak pixka bat sintonia berean gaudela, ez da? Eta denekin lan egin behar dugula. Ados, eskerrik asko, Markel, pentsakor ikusten zaitut? I don't think that it's a fault. Ez zait iruditzen agian akatsa izan denik. Iruditzen zait normalean pentsatzen dugula lankidetzazko gobernantza badela irabaziak ekartzen dituen estrategia bat, eta guk irabaziko dugula, edo guk lortuko dugula, ez? Baina kontuan izan behar dugula beti aurrera eta atzera ibil gaitezkela, eza? Eta erregresioak ere gertatu daitezkela. Eta estrategia politikoetan eta alderdi politikoetan Xabierrek aipatu duenez, iruditzen zait gaur egun lidergo sendo horiek, gogor horiek eta estrategia hierarkikoak badirela estrategia nagusiak, ez? Orokortua daudenak, hori iruditzen zait. Beraz, guk badugu arazo bat, ez baditugu emaitzak lortzen lankidetzazko gobernantzarekin, ez direnak ukigarriak, agian badugu arriskua atzera egiteko, ez? Lehengokora itzultzeko. Eta iruditzen zait hor badagoela mamu hori, ez? Hauteskundeak irabazi behar dituzu. Tira, hor kontuan izan behar dugu lankidetzazko gobernantza ez dela lortzen den zerbait, baizik eta epe luzeko bide bat, ez? Eta hor kontraesanak daude, eta ezakit zein izan daitekeen konponbidea, baina kontraesan horretan egon behar gara, ez? Hor gaude. Eta hor sortzen den sentsazioa batzuetan bada jende askok, zure inguruan dagoen askok pentsatzen duela bazarela lider edo buruzagi ahula. Urrats hori eman nahi duzulako, ez? Lankidetzazko gobernantza baten alde. Beraz, hori hor dago, ez? Eta honekin amaituko dut, batzuetan behar duzu ere kanpoko aitortza hori, ez? Eta hori ere gertatzen zaigu. Thank you, thanks. Eskerrik asko. Ongi, esan duzun horrekin, inorez dela profeta bere lurrean, amaituko dugu, inguru hau, eskerrik asko, guztioi parte hartzagatik. I'll keep mine just to... Ongi, jarraian Eider Mendozak hartuko du hitza.
Bera, Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernantzako diputatua da, eta ondorio batzuk egingo dizkigu. Berak frantsesez hitz egingo du, beraz, itzulpena behar duzuno, jarri mesez kaskoak. Yes. Oops. Siéntate. Je vais lire en français. I'm going to Merci beaucoup speak pour... French. Frantsesez irakurriko dut, eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko berriro ere Eusko Jaurlaritzari eta Europar Batasuneko Euskal Ordezkaritzari bilera posible egitegatik. Eskerrik asko ere parte hartu duzuen guztioi. Zuen ekarpenak ongi etorriak dira eta kontuan hartuko ditugu. Eskerrak eman nahi ditut berriz ere guretzat oso mugarri garrantzitsua izan delako etorkizuna eraikiz Europako erakundeen aurrean aurkeztu ahal izatea. Etorkizuna eraikiz Gipuzkoan kokatutako proiektu bat da. Eta Mendebalde osoari dagozkion arazoei aurre egiten die. Abiapuntutik bertatik hasita gero eta desafekzio politiko handiagoa, herritarrengandik dagoen urruntze hori eta populismo demokratikoen gorakada hori. Beraz, gure txikitasunetik Gipuzkoa esperimentu eremu bat izaten saiatzen da errealitate horiei guztiei aurre egiteko. Baina gure bokazioa ez da burbuila isolatu gisa jardutea, nazioarteko esparru batean jardutea baizik. Eta esparru hori guretzat guztiontzat Europa da, Europar Batasuna. Pentsatu maila globalean eta jardun maila, tokiko mailan. Hori lelotzat hartuta, sinetsita gaude etorkizunarekiz etorkizuneko konplexutasun handiko erronkei aurre egiteko ekarpen apala egiten ari dela. Beraz, berriro ere eskarak eman nahi ditut, eta espero dut gaur ehundako harreman hauek etorkizunean ere jarraipena izango dutela. Eta orain jardunaldiaren edukiari helduz, eta uste dut Gipuzkoako ordezkaritza osoaren izenean hitz egin dezakedala, topaketari buruz egiten dugun balorazia oso positiboa dela diodanean. Indartuta atera gara hemendik, etorkizuna eraikiz ere indartuta atera da. Europako batzordearen babesa sentitu du Dubravka, Suitza presidente ordearen ahotik, eta esparru komunitarioan landu dugun gure proiektua are gehiago ezagutaraztea lortu dugu. Gure proiektua hobetzen eta hobeto bideratzen lagundi ezaguketen ekarpen garrantzitsua jaso ditugu. Gobernantza irekia eta lankidetzazkoa da etorkizuna eraikiz ekimenaren zutabe nagusia. Baina jakina ez dugu gure lurraldera mugatu nahi. Gaurko egunak zerumugak zabaltzen jarraitzeko balio izan digu. Lankidetzazko gobernantzaren garrantziaz eta gobernantza hori praktikan jartzeko moduari buruz hitz egin dugu, lidergo kolaboratiboaren garapenari buruz eztabaidatu dugu, esperimentaziotik erakundetzera nola igaro aztertu dugu, konfiantza nola sortu, eragile fisikoak inplikatzeko nola komunikatu aztertu dugu. Eta beste hainbat gairi buruz ere hitz egin dugu, baina horien guztien oinarrian berrikuntza dago. Berrikuntza soziala eta berrikuntza politikoa. Etorkizuna eraikiz gizarte berrikuntzako ariketa erraldoi gisa definitzea gustatzen zait. Erraldoia dagoeneko 70.000 parte hartzaile baino gehiago izan dituelako. Eta berritzaileak gizarte antolatuarekin eta herritarrekin harremanak izateko moduetan proposatzen duen eta praktikara eramaten ari den erabateko eraldaketa
horretagatik. Baina berrikuntza hori politikara ere hedatu behar da, benetan eraginkorrak izan nahi badugu proposatzen dugun berritze honetan. Errezeta zaharrek ez dute balio politikaren erakunden eta herritarren arteko harremana definitzerako, orduan berritu egin behar dugu, beraz. Baina berrikuntza hori gure kultura politikora ere hedatu behar dugu. Kontzeptu hori mai inguruetan ere atera da, ez da, etorkizuna eraikiz bere think tanken bidez lanean ari da eta uste dut bereziki aipatzen merezi duela. Hori guztia esan da, uste du baieza ezakegula etorkizunarekin tresna beharrezkoa dela, bere eraginkortasuna sobera erakutsi duela eta etorkizunari begira potentzial handia duela. Esan bezala Gipuzkoa dituen erronka estrategikoak Europa dituen berbera dira, beste erronka demografikoa, talentua txikitza eta erakartzea, gazten emantzipazioa, irakortasuna eta klima aldaketaren aurkako borroka, trantsizio digitala, ekitatea, hazkunde ekonomikoan eta desberdintasun aurkako borroka, lurralde oreka berdea, eta erronka horien aurrean bi aukera ditugu. Etxitzea edo errebelatzea, baina erabatera edo bestera funtsean gelditasunen enguratuta geratzea dakar horrek, edo aktibatzea eta jardutea, eta konponbidea bilatza. Etorkizunarekiz bigarrenaren aldeko apustu garbia da. Eta gainera gizarte oso eta herritar guztiak inplikatzen ditu konponbidea bilatzeko. Eta horrelako erronkak izaten jarraitzen dugun bitartean beharrezko tresna izango da. Zalantzatik kanpo dago etorkizunarekiz ekimenean modu batean edo bestean inplikatuta dauden pertsona guztien konpromisoa. Etorkizunarekiz etorkizuna da eta etorkizuna du. Ez nuke amaitu nahi gure lurraldea ezagutzeko eta etorkizunarekizen parte hartzeko gonbidapena errepikatu gabe. Etorkizuna erekizek eta Gipuzkoak ateak zabal-zabal dituzte zuentzat. Elkarlaneko gobernantzaren arloan esperientzia interesgarria dugu eta proiektuan interesa duen ororekin partekatzen dugu. Baina gure asmoa zen jarraitza da, proiektua indartzen jarraitzea. Etorkizuna eraikiz, zenbat eta indartsuago izan, hobeto prestatuta egongo gara etorkizunerako. Hobe egingo diogu aurre herritarrak urruntzari eta horret dakartzan erronkei. Beraz, gure bokazioa ikasten jarraitzea da, berritzen jarraitzea. Eta hemen zaudenok etorkizuna erekizi ekarpen interesgarriak egiten jarraituko duzuela uste du. Zior nago, proiektu honen bidean elkar aurkitzen jarraituko dugula. Eskerrik asko, berriro ere, zuen arretagatik, eskerrik asko antolatzaileei eta parte hartzaileei. Eskerrik asko.